Naiz irratian. Naiz irratian, bigarren kafea. Europak Espainia zigortu du berriz, torturak ez ikertzeagatik giza eskubideen Europako auzitegiak ebatzi du Inigo Gonzalezen kasuan ere Espainiak ez zituela behar bezala ikertu tortura salaketak. Espainiak 20.000 euroko kalte ordaina eman beharko dio Gonzalezi. Gonzalezekin batera atxilatu zituzten Patxi Arratibelen eta Xabier Behortegiren kasuetan ere berdina ebatzi zuen Estrasburgok. 2004tik giza eskubideen Europako auzitegiak 10 aldiz zigortu du Espainia torturak ez ikertzeagatik, eta horietako 7 kasutan Grande Marlaska izan zen epaile instruktorea. Eta orain Espainiako barne arazoetako ministroa da. Negarra Andre Bakartiaren sabila eta kantzerarakoaren gorrokoa. Aurreko astean naize jakinarazi zuen bezala, Altsasuko gazteen defentsak ere Estrasburgora jo du epaile inpartzial bat izateko eskubide urratu zaiela salatu dute, eta aurkeztutako frogak ez zaizkiela onartu. Orain helegitea tramiterako onartuko duen erabaki beharko du auzitegiak. Gaur gaia berriro puripurian dago Txiolandian. Atzo Altsasu telesaiak 22,7 ikusle kuota lortu zuen TV3 katean. Guztira 1 milioi bat ikusle inguru izan ditu. Osorik katalanera bikoiztu dute. Baina jendea ez dago oso pozik bikoizketarekin. Bai, baina ziur martxa baten lehen notak abestiaren bertsioarekin asko disfrutatu dutela. Eta ea noiz daukagun ura originalki entzuteko aukera, baina bitartean laboaren gana joko dugu, Euskiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Auzitegiekin jarraituz, 2 urteko zigorra ezarri diete Enriki eta Lunari futbol jokalariei emakume batekin edukitako sexu harremanak grabatu eta zabaltzeagatik. Biktimaren baimenik gabe. Baina bi futbolariek ez dute kartzelan sartu beharko. Biktimari kalte ordaina eman ziotela kontuan hartu baitute. Albiste hauekin atzoko ez, gaurkoa da urteko egunik tristeena. Benetan baietz. Blue Tuesday. Bai, martxa hontan nahiago astelenak, Zenbat astez atzera bidez idorretan barrena bilatzen da horbela baina gau Tira, nik alaituko dizuet eguna. Oso efemeride politak dauzkagu gaur. Venga, hasi. Gaurko egunez jaio zen Paul Cézanne, frantziar margolaria izan zen, impresionismotik kubismorako trantsizioko eragile nagusietako bat. Bera bizirik zegoela, bere lanak ez zuen ospehandirik lortu, eta pertsonen gandik eta gizartetik aldendu zen pixkanaka. Eta gaurko egunez jaio zen Janis Joplin, Amerikako Estatu Batuetako rock and roll eta blues abeslaria. Emakumearen eta 1960ko hamarkadako kontrakulturaren simboloetako bat da, eta rockaren historian izartzat hartzen den lehenengo emakumea. Joplin handia, eta gaurko egunez Edgar Allan Poe idazlea jaio zen 1809an Estatu Batuetako erromantizismo mugimenduko kidetzat jotzen da. Fantasiazko, beldurrezko eta humorezko ipuinaren maisu izan zen, eta polizia eta zientzia fikzio generotan aitzindari. Genero gotikoaren erakusgarrietako bat da, eta misteriozko eta beldurrezko lanek eman zioten ospea.
Belea poemak eta Morge kaleko hilketak kontakizunak, adibidez. Eta gaurko egunez, Damien Chazelle zine zuzendari eta ekoizlea jaio zen. Berak zuzendu zuen 2016ko La La Land. Eta nola ez Goiurik letra bere badaki buruz. Jakin hori ez, hoxe pentsatzen ere nintzen. Gaur beste emakume abeslari baten urtebetetze eguna da. Rachel Luttrell, Tanzaniar Kanadar aktore eta abeslaria. Bueno, bai, baina beste bat nuen buruan. Nicole, Txileko abeslari eta aktorea adibidez. Bueno, bai, bere urtebetetze eguna ere bada, baina ez beste bat. Txantxetan ari garela. Badekigu zein aipatu nahi duzun. Bai. Dolly Parton handia! Dolly Partonen Euskal Herriako jarraitzaile klubeko presidenta eta presidente orde dauzkagu gurekin. Eta nite soleroa. Karri diru konea, berzikieko. Gaurko egunez jaio zen Dolly Parton, gure Dolly, country musikaren historiako kantari onena. 75 urte gaur, zorionak Dolly. COVID-19 kontrako txerto aurkitzeko aleginak ezerretan gera ez zitezen $1.000.000 donazioa egin zuen Dolly Partonek, Moderna enpresari. Abeslari, dantzari, aktore, musikagile eta zientzialari. Ai, Dolly, zu bai artista. Prestatu dugu bere bizitzari buruzko erreportajetxo txiki bat. Beraz, ebonadi, interesgarria baita Nashvilleko emakume honen bizitza. Eta oso interesgarria ere gure gaurko gonbidatua. Alazne apalantza fisioterapeuta, zoru pelbikoan eta haurdunaldian espezializatua. Eta tartetxo bat ere izango dugu, Amaia Berasturi zoriontzeko atzo aipatu genuen bezala, Goya sarietarako emakume aktore honenaren atalean izendatu dute. Eta Donna Peianiz dator. Gaurko gaia proiekzioak izango da. Jarri dizkizuegu galdera gure sareetan, erantzunak jakiteko irrikitan omen dago Dona. Basartu gure sare sozialetan eta erantzun galdera horiei garaizabiltzate. Gainera zozketa bat ere topatuko duzu gure kontuan, naiz kontzertuetara, joan nahi batuzue, konta iguzue zein kontzertutan eman zenuten zuen lehen muxua. Dagoeneko iritsi zaizkigu historio eder batzuk. Inigo, Alazne, Dona, Amaia, Maitena, Goiuri, konpainia honean zaude gaur, emakume zinguratuta. Bueno, beti bezala. Konpainia honean eta saio hasteko gogo zurtarriak 19 ditu gaur, eta ez da San Sebastian bezpera. Ongi etorri guzti bigarren kafela. Zuekin Maitena Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria. Goiuri Ezeiz Arandia. Kaixo, kaixo. Aspaliko partez gurean den Dona Peianiz Nieto, arratsaldeon. Ui, zegin du gaizkinik, un segundoak. Lasai ikusiko dugu geroago, baina entzun egin nahi nuke, eta ez du entuten, itxin. Orain, Peianiz Nieto, arratsaldeon. Ui, ez? Ui? Haiene... Gehiagotan etorri behar duzu, Dona.
Mikrofono astu egiten da zutaz. Ba, ez da ginola egingo dugu, baina ezketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide, mikrofonoa martxan jartzeko gaitasunik ez duen gizasemea, eta gaur esan da bezala, 123 ditu bigarren kafeak plazar baduzue, geratu gurekin badugu eta asko kontatzeko, eta musika ona ere, onena ez dakit, askotxo esatea izaten da, onena, baina uste dut horrengo kantuarekin, hemen fanklubeko presidenta eta presidenta ordea, nahiko gustora abiatuko diela, gaur izango dugun bidaie honetan, gure playlista gero eta luzegoa, eta gero eta kosta eta goi dizten gara, azken puntu hortaraino, baina, hau da... Badakizu ordenatu dezakezula alderantziz. Babida, enekin hori. Eta orduan Zekien. berriena ateratzen zaizu lehenengoa, eta ez dituzu arazoak edukiko. Spotifyeko bigarren kafeko playlistaren inguruan ari dira. Oso ondo, eskerrik asko azalpenatik, baina, bida, orain, Aitona ditzeagatik ez dizut Dolly Parton jarriko. Oi. Baina, Janis Joplin jarriko, Ui, baina, oi, nola gauden gaur! I know she tried, and I know she told you that she loved you much more than I did. But I know that she left you, and you swear that you just don't know why. But you know, and I always be right. If you ever want me, come on and cry, baby. Cry, baby. Bueno, Cry Baby izena du Janis Joplinen kantu honek, baina ez ezala negarrik egin Dona Peianiz Nietok, ze orain bai agortu dezakegula. Dona Peianiz Nieto, arratsaldeon. A ver. Ez dakit, nork askatu duen kable bat hemen, nizango nintzen baina. Who take all your pain out of your heart and tear. And if you need me, you know I'll always be right. Bueno, eta Cry Baby ondanekin abiatu beharko dugu maite duten tartean. Zer maite du maitenak? Begira, hoxe esango dizut. Ni maite dut lagun batek bereziki bere kariño guztikin bazkaria edo afaria prestatzen dizunean. Oh, Bai, eskerrik asko Inigo. Azkara konturatu duen aurrengoan lentxiago etortze bazara. Ez dakizu ze ondo sukaldatzen duen? Ez. Arroz egin dugu, arrozeon. Bai. Egia esan, Etorri. bigarren kafeko afari bazkari bat egiteko desiatzen gaude baina. Ez dira betiko gara jonen. Hoxe esan behar nuen. You could go all around the world trying to find Programako tesoreroa diruzainare pozi dagoela. when you only gotta do one thing. Eta zure maite dutago, Juri? Bida, nien itzan hor Twitterren pixkat saltxeatzen, eta ikusi da traola bat, dala, bueno, orderaz da, baina izango litzateke nire irakasle onena edo irakaslerik hoberena. Eta berez da, bueno, lehiaketa bat sortu dute, zu kontatzen duzu, zure historioa, zein izan zen zure irakasle kutxunena edo zergatik, eta gero, badago ez da, ordainsari bat, baino ordainsariaz aparte, historioak irakurtzen aditu naiz, eta superpolitiak iruditu zaizkit, eta nik asko maite dut nola irakasle batek alda dezaken zure bizitza. Hori maite. Zederra. Bai hori xe. And if you ever feel a little lonely, I want you to come on, mama now. Nik josten jarraituko dut. Ze bazkaltzen ari ginela gaur, email bat jaso dut. Eta nire batxillergoko tutora izan zen irakasle batek. Idatzi dit, email bat. Favore bat eskatzeko. Eta, zeizu poza mandidan? Ze, nik ere eskatu izan dizkiote, ikastola amaituta, hainbat irakasleekin izan dut harremana, gauza dela eta bestea, eta behin gogoan dut,
kontatuko dut, nintzen Santiagorako bidea egiten. Eta momentu hartan agertu zen Idoia Mendiak lidertu zuen euskarafobiko xamarra izan zen Euskadiko alderdi sozialistaren kanpaina politiko bat, non, ziuden euskeraz jakiteak abantaia gehiago ematen zuela eta eurek oso injustiziatik bizi zutela. Eta idatzi nahi nuen zerbait, baina mugikor txiki batean Santiago bidean zabiltzala hori idazteatzen erresa. Eta deitu nion, nire tutorari, etzen lehenengo aldia, harreman pixka bagenun orduztik eta bar, esan nahi zu baina, eskatu behar dizut favore bat. Hau idatzi nahi dut publikatzeko, ze alako beharra sentitzen dut, baina beharko nuke norbaitek zuzentzea, ze ez dakit batetik ortografikoki eta zerbait eskapatuko zean, baina bestetik mugikor batean enaiz gai testu baten irakurketa hola behar bezala egiteko, eta ez dakit, ari ikaragrezko ilusia egin zion, eta baita niri ere, eta bai, harremanan mantendu izan dut, eta gaur eskatu ditalako favoretxoa, eta bai, saiatuko naiz, eta favoretxo horrek beste lagun bat jartzen zuen tartean, eta jarri naiz martxan. Baina bai, gauza dara iruditzen zait gure irakasleekin harreman hori mantentzea. Eta nik gerora ikastolara igual, zerbait orkestera joan dokumentalen bat, eta gaztetxoekin hitz egiterakoan beti esaten diet, zukutu daukazuen hau, ze gero, irizentzia unibertsitatera eta konturatzen zara irakasleak asko zurrunago daudela, ez dituzula hemen dituzun bezain gertu eta bezain prest, eta oso irakasle honak izan ditugu eta dado, bigarrengo hezkuntzan eta batxilergo mailan ere ikaragarri dakiten eta ikaragarri onak diren irakasleak, eta momentu urtean akaso etzara konturatzen behar bezala zukutzeko, eta gero urteak aurrera inala esatez, harrapatuko nuken ikura inrekertez idazle Hungariarrari buruz esortzizkidan txapoiek berriz ere sartzeko, edo filosofiako irakaslearek esaten, gauza guzti horiek beraz, maite ditute gure irakasle izan direnak, ze demontre. Beraz, behar dute momentu honetan ere beraiek hori haitu, ez da? Garrantzitsua da, COVID dela eta, kriston, beraiek ere esfortzu handia egiten ari dira, eta, ez dira ikusi ezinak ez da gutxi gore. Abesti autonaren zatzen, baina guk lehenago ere behar dugu gauzatxo bat kontatu. Ze... zozketa badaukagu, ez da? Baina... Donaren maite duta? Claro. Ja. Zelio, montatzen izen nio. Jesus, Dona, esaten dizugu, etorri gehiago. Zoko dugu txampa berriz. Aste hartzean berriro zatoz, Dona? Urrengo aste hartean bai. Ya está! Urrengo aste harterako dena zoragarri joango da orduan. Dena Dona. Venga, Donaren tarterako gorreta genituen abestietatik Lagrange eoliko dugu, eta zerato pental kantu hau, zure maite dutean morgiltzeko da. Nik maite dut gaur, dakagunean olako poza edo zoriona berezko zentzurik gabe. Eta gaur hola esnatu naiz zela uste dut, eta honean entorrela kotxean nengoen oso pozik, eta berezko zergaitia ez dakat, eta... Gauza esango izut, naiz ni ausartzen orokorrean emozioi dagokionez zuri kontraesatea, baina, gaur, bat, eguzkia atera da. Bi, gu ikustera zentozen, no? Eta musika honekin jeki bali mazara, zesanik ez. ZZ Top Lagrange kantuaren remasterizazioa, eta bigarren kafean dagoeneko arratsaleko 4:18 minutu segituan kontatuko dizuegu nola lortu sarrerak naiz kontzertuetarako, eta gero emozion munduan murgilduko gara Dona Peianiz Nietorekin. Ongetorri bigarren kafera berriro.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zuk donan nahi dezu ostiralean joan zazpiterrietan Hernaniko kiroldegian izango den eskakeitanen naiz kontzertura? Bai. Ba, Oiuri, saiozu zen barron. bai, berdezu. Bigarren kafearen Instagramean sartu, Vale? edo bigarren kafearen telefono zenbakira idatzi. Vale? Lasi Oiuri, nik izango diot, bai. 6 zazpi bost zortzi lau. Ez, markatu. ezabatu hau burutik entzule maitagarri horrek. 6 zazpibi, 5 telefonora. Ez hori esan. Ez niri begiratu, beti berdin egiten didazue. Ez broma da, bai, edo gure Instagramera sartu edo gure zenbakira meduzu bat bidali kontatzen ze kontzertutara joan nahi duzun, Vale? ze bat baino gehiago daude, daukagu estekeitan, daukagu deskontrol, daukagu zea maiz, daukagu brigade loko, pila bat, Denetarik. denetarik. A tope. Eta orduan, zeinetara joan nahi duzun, Eta... kontzertu batean eman zizuten lehen musua, Edo eman zenuen lehen musua, ez? edo eman zenuen lehen musua, zein kontzertutan izan zen. Wow. Ze zaila. Hainbeste izan ziren. Bueno. Baiz, entzule batek idatzi du, espero dut ostiralean edo ez da ize kontzertura nahi zuen joan, lehenengo izatea, zi inoiz ez dut musurik Hori da, eman. esan digu, nijo nahi dut eskakitan eren kontzertura, eta inoiz ez dut musurik eman kontzertu batean, beraz, espero dut eskakitanekoan izango dela. Ai, emaio Ez da zure sarrera be. eskakeatzeko. Mirari mesedez. Gustatu zaigu, bai. Bordun badakizu, gazteak? Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata, partxe bat begian jarri zaigun sentiari kanta, belak zabalduta eta auzolanari tira. Eta gero ondo portatzen bazaretek ondatuko dizuegu entzule batek bidali digun istorioa. Wow. Oso ona. potentea, oso ona da. Atal ezberdinetan kontatu du. Bai. Bai. Egun hontan hau izan zen baino ordurako, flashback bat egin du, inmedias res bat egin du. Hasi du historia erdibidetik izan. Bueno, orain, Dena indigu. atzera egin behar dugu. Flash forward indigu Bai. dena. eta historia politia da. Ez dut elkarrekin jarraitzen. Ez? Ez? Nik bestelako Zeratik ulertu, ez? bez? Ez? Ez ulertu, jarraitzen dute. Ez, ez? Besteari eman ziola musu, baina azkenen... Bueno, gero kontatuko kontatuko dizugu. dugu. Ez ez zer ulertu, Inigo. Ui. Gero kontatuko. Bai, jarraitzen dute. Elkarren- Bera da bere akatsa honen... Ez esan. Gero kontatuko Bueno, dugu. entzuleak hor gelditu, ze da goen kale bezala, baina hola, Bueno. WhatsAppez. Ui, Bueno. nik hau ez dauket bat ere garbi, Inigo, Nik hori irakurtzen dut, ez, Inigo, guain ez, gero Ez, komentatuko gero. dugu. Ya está, badakigu spoilerra Gero gustatu zaizkizula baino, gero komentatuko dugu. Bai, Gero komentatuko dugu. apostutxe egingo dugu. Gero komentatuko dugu. Ba, esandakoa zuen lehen musua non izan zen, kontzertu batean, emandako lehen musua non izan zen kontatu behar diguzue, eta ze kontzertutara joan nahi duzuen, badugu eskakeitan, badugu brigade loko, badugu deskontrol, eta badugu zea maizentzako sarrera bikoitz bana, alegia, kontzertu bakoitzerako, bi, gero norekin joango zaren, zerorako aukeratu beharko duzu. Idatzi gure WhatsAppera, 688 edo Instagramera, edo nahi duzuen tokira.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Proiektatu, dona? Proiekzioen inguruan, hitz egin behar dugu dona, apeian iznietok, emozioen inguruan aritu behar dugu, eta proiekzioen inguruan, baina uste dut abia puntuak behar duela azalpen bat, zer dira proiekzioak? Zer dira proiekzioak, ezaguna egiten zaizue ispiluaren legea? Bai. Ez dakit oso garbi. Vale, eta ze etortzen zaizue burura ispiluaren legea entzuten badi baduzue? Bueno, igual zu Inigo ez dakizula, edo ez zaizula etortzen ez burura. Emoziotaz ari garela eta pixarkaiaren galdera saretan ikusi dela eta izango litzateken norbaiten gantzu zeu ikusten duzunean edolako zerbait. Bai, horrelako zerbait, igual hori zuka aipatzen duzuna izango zen aurrera pauso bat, ez? Lehenago egongo litzateke ez naiz konturatzen besteengan proiektatzen naizela edo besteengan nere burua ikusten dudala, ez? Nolabait, hori izango zen aurretik dijoana eta gero ja konturatu gaitezke nolabait besteengan ikusten dudana, nitaz hitz egiten dula. Eta justu hortaz hitz egingo dugu gaur, eta ere bai Instagramen horrelako galdera egin genuen, ez? Dakizu besteengan zure burua ikusten ez dula, edo nola dakizu hori, ez dakizu esan duen jendeak? Zenekien besteak gure ispilu direla, hori izan zen gure lehenengo galdera, bai edo ez, zan erantzuna, eta baiezkoak irabazi du. Eta askoatik, gainera. Orduan jendeak bai, badaki besteak gure ispilu direla. Egon dira batzuk ez ezkoa, hemen daude 5 pertsona pixka galduta. Ez dira asko? Ez dira asko. Eta, beraz... Vale, eta bigarren galdera ez dakit norbaitek erantzun duen. Nola somatzen duzu hau zure egunerokoan? Zertan ikusten duzu zure burua beste pertsonetan? Eta Instagrama blokeatu zait eta ezin dut erantzun. Bueno, suspense. Baina iritsi dira, Baina... Bale, nola bait jendea... Ai, amona, ze pasa zeizu Instagramarekin, nahi duzu nerea? Arazotxoa. Zer? Ez duz Instagrama behar? Ez WhatsAppa behar nun. WhatsAppa behartzen nun? Bai. Bueno, igual dio, dona jarraitu mesedez, gure teknologiarekin dauzkagun arazoak direla medio. Bai, gaur rolako eguna dakagu. Bueno, nolabait proiekzioa edo ispiluaren legea edo besteengan gure burua ikustea da defentsa mekanismo bat, inkonstienteki egiten dugun zerbait da. Eta beti ere pentsatu behar dugu, inkonstienteki egiten ditugun hauek, nahiz eta errealitatean edo zuzenean batzutan kaltegarriak izaten zaizkigun beti, gure inkonstienteak egiten dula hori gure onurarako nolabait, ez? Proiektatzen dugu besteengan, hau da, besteengan ikusten dugu gure barruan zaila egiten zaiguna ikusten, adibidez. Neri ez zai gustatzen jartzen naizenean oso pesada, batzutan oso pesada jartzen naiz, oso intensa, eta monotema bat dakat, edo nire intentsitate emozionala oso altua da, eta estremorantz juten naizenean horrekin, ez zai gustatzen hori nire buruataz. Orduan, askotan, nola ez zaidan hori gustatzen, kostatzen zait hori ikustean eregan, horrela nagoenean, hori ez dut ikusten. Orduan, zer egiten dut? Besteengan ikusten dut hori. Eta nola ikusten dut hori? Gustoko ez moduan. Hau da, norbait oso intentsoa denean, oso pesada denean, edo intentsitate emozional haundi batekin jokatzen ari denean, askotan pertsona hori momentu horretan ez zai gustatzen, ez dut gustoko, ez dut nahikoa, ez? Edo, bale, jazta. Eta, karo, horrek zeitz egiten du nitaz, ni ere horrela jokatzen dudala, eta kostatzen zaidala hori onartzean ere barruan, eta batez ere ez zaidala gustatzen hori neregan, ez? Hori, edo horrela funtzionatzen du proiekzioak, edo hori dira proiekzioak. Eta beti ematen dira? Beti ematen dira? Batzutan pasatzen igual bestean zerbait ikusten dugula, ez zaigula gustatzen, eta kasu batzuetan zuk diozuna, ez? Gure isla besterik ez da hor, ez? Urduri jartzen gaituena. Baina egongo dira baita momentuak besteen gandik zerbait jasotzen dugula, ikusten dugula, ez zaiguna gustatzen eta ez dela gurea.
Nola jakin, zurea denean eta zurea ez denean? Nolabait, sentitzen dugunean hori kendu nahi degula, ez? Nolabait, Ezin egona edo, hori da, ezin sortzen egona, duela. ezin dut honekin, amorrua handia ematen digunean, gorrotoa, errua botatzen digunean besteari horregatik, ez? Aztoratzen gaituenean bai, alegia, ez? Bai, min emozionala ematen digunean, hor badago zerbait zenik. Ikusi ezaket pertsona bat, ez dakit zer egiten, ez dakit margotzen lurra, adibidez, asmatzen ari naiz, eta ez zai gustatzen, baina esatet, zer gustatzen ez da gustoko, eta agian zerbait esaten diot, edo agian ez, edo agian komentatzen dut, baina nolabait bizi naiteke horrekin. Osea, ez dit sortzen nolabaiteko ezin egon bizia. Ez zara ofendituta sentitzen. Bai, adibidez. Ofendituta sentitzen zeanen agian badago, ez? Zuretatik zerbait bestearen gainean. Horrekin bizi ezin degunean, nolabait hori kendu nahi degunean, sentitzen degunean mina handia, ez? Nolabait ziztada hoiek, edo hor badago zerbait gure buruaz hitz egiten duna. Hemen importantea da jakitea proiekzioetan, proiektatzen garenean edo min hori sentitzen dagunean edo ezin egon hori sentitzen dagunean, ez duela esan nahi beste pertsona horrela ez denik. Bai? Beste pertsona ere, aurreko adibidean ere pesada bat izango da, edo intentsitate emozional hori izango du, gauza da, neri ez zaidala hori gustatzen. Orduan, zer ikusten dut bestearengan? Neri nik gustoko ez dudan hori. Orduan, nolabait bakarrik hori ikusten dut, ez? Eta ez dut kontestualizatzen. Nolabait jartzen dut nik gustoko ez dudana bestearengan. Eta pixu guztia ematen diot besteari. Eta ez dut ikusten beste alde hori, porque beste pertsona ere izango da pertsona lasai bat, beste momentuetan, baina nolabait horrekin gelditzen naiz, ez? Askotan ez dakitzuek eta ez dakiten zulek noiz bat entzun edo esan duten pentsatzen baietz, eske pertsona hau beti da, Beti, sekula ez. Hori da, eske zu, hori da, muturreko beti eta inoiz ez da existitzen, vale? Ezin dugu zerbait egin beti eta ezin dugu zerbait egin inoiz. Orduan, horretara jotzen dugunean, esantzazio hori dakagunean, edo horrela hitz egiten dugunean hor dago exagerazio bat. Nolabait da, bakarrik ikusten dut beste pertsonarengan alde hori, eta ez dut ikusten bestea. Eta oso importante da kontuan izatea, pertsona osoa garela, eta gu gainera hemen hitz egin dugu, ez? Nolabait dakagula gure estremo bat eta gure beste estremoa, ez? Oso jatorra baldin bagea, ere izango gea oso bordeak, edo oso bortitzak, edo ze alde hori ere izan behar dugu konpentsatzeko, nolabait gure argiak ditugu eta gure itzalak ere bai. Eta askotan jotzen dugu pertsona batzuengan argiak ikustea bakarrik, eta beste batzuengan itzalak bakarrik. Eta biak proiekzioak izan daitezke, nolabait jartzen dut zuregan, gustoko ez dudan guztia, edo jartzen dut zuregan nik nahiko nuken guztia. Ez? Eta hor, bai, maite nintzen garenean, ez? Askotan hori aipatu behar nizun. Beti da, igualakea, zea igualakea. 6 hilabete pasatzen die, eta esaten duzu, ez daukagu zer ikusirik. Edo oskalo, doia urte terdi, edo 10 urte igual dio, Hori da, edo igualakea, edo pertsona horrek daka nik nahi dudan guztia. Eta gero kontuatzen gara, bai, izango duela, baina eskere bai, ez duela, ez? Nola bait, ez zindegu pentsatu bakarrik gerala alde bat. Ez? Bestela airi gera ikusten pertsonaren alde hori, eta oso importantea da ikusten dugunean pertsona bat oso jatorra, oso maitekorra, esatea, bale, horrela adierazten da, eta hori ere badu, baina ez pentsatu hori duela bakarrik. Ez? Denok dakagu gure beste aldea, eta erakusten dugu aldegun moduan, aldegun tokitan. Eta hori ere bai besteengan ikustea eta gure barruan ere onartzen jutea. Askotan arazoak datoz ezin degunean onartu, gustoko ez ditugun itzal hoiek edo alde ilun hoiek. Eta ze garrantzitsua eta ze heldua ikastea argiaren bestaldea ikusten jendearengan, ez? Eta alderantziz, itzalaren bestaldea. Ere bai. Eske pertsona hau eta beste, ez? Da norbaitek izan dizu, bai, baina badu beste hau, ez? Ja, baina ez zaude zurean eta uste hori ikasten dala, ez? Denborarekin jendearen azalekotasunetik edo proiektatzen ditugun evidenten diren gauzaketatik garatago ikusten, ez? Hor bada beste zea bat. Eta hor ere bai, jakitea, nizu gustoko bazaitut eta azten nahi zure iluntasun horiek ikusten, askotan egiten dugu, ja ez zaitut gustoko, ja ez dut zurekin nahi, eta igual ez, erlatibizatzen jakitea, eta
nolabait iluntasun horiek ere maitatzea. Hor dago gakoa, ez? Aurrekoan hitz egiten nun emakume batekin, esaten zuna, eskein behar dut, onartu, ez? Nere edo bideratu behar naiz, nere argitasun horietara, ez? Aipatzen genituen ezaugarri batzuk, esaten jo, eske horrela, eske hori ez dezu inoiz lortuko, ez baezu onartzen, ere badituzula nola baiteko iluntasun horiek, ez? Eta hor izan zen klak hori, esateko, batzutan gure argitasuna ikusteko onartu behar dugu, eta ikasi behar dugu bizitzen gure iluntasunekin, eta hor ja, zuei eta entzulei galdera zeintzuk dira zuen iluntasunak, ez? Eta hor badago lan bat egiteko, eta proiektzioen lanketa ere hortikan nahaz daitezke. Nolabait zer da nigan gustako ez dudana, eta lista bat egin, eta esatea, bale, honekin ere bizi naiteke, de hecho, bizitzen gea horrekin, orduan, naiz eta ez onartu hori badago gure barruan, orduan, guazen onartzea eta guazen maitatzea, ez? Eta bestelako bidea ere badago, nik ezagutzen dut jendea, ez bakarri bere iluntasunak, akaso iluntasunak besterik ikusten ez dituztenak, eta bere argitasunak ez, eta askotan bere buruari ez, kalte eitera iristen dira horregatik, akaso bizitzan pasatu dutelako zerbait, eta horrek utzi ditu ikutxuta, ez? Bai, aldetako norabideko bidea dela, ez? Osea, estremoietara juten garenean hor sortzen dira arazoak, ez? Bakarrik ikusten dut hau, eta bestea ezin dut ikusi, ezintasunak sortzen zaizkit, mina handia ematen dit, ez naiz gai hori hortaz konturatzeko, bai, iluntasun horiek edo argitasun, ez? Potentzialak edo ez, kentzen gaituzten ezaugarri horiek. Eta hor, zuk esaten dezun bezala, hori badator kondizionatuta nolabait izan dugun bizitzagatik, eta jaso ditugun mezuengatik, eta ez, nolabait, zer ikasi dugu egiten. Hau onartzen edo hau ukatzen. Eta ikasi badegu, badibidez, gure, ez dakit, besarkadak emateko edo besarkadetaz goxatzeko almena ukatzen ikasi ukatu badugu beti, txikitatik ez dakize bizi badegu, eta gero heldu aroan ere hori egiten jarraitu badegu, orduan ez pentsatzen dugu, ezin dugula disfrutatu besarkadekin, eta orduan goaz hori errepikatzen, ez? Ni ez dakizu hori, zuei pasatu zaizuen, baina proiektzio bat egiten duenean norberak, edo nigandik hasita, nik egin izan dituz proiektzioak, eta bada zerbait asko kaltetzen dena, eta da entzumen aktiboa. Zu proiektzio batean zaudenean, bestea, ez, iluntasun horretan, ikusten duzun horretan, ez duzu ezer entzun nahi, ez duzu zer jakin nahi, eta naiz eta galderak egin, zuk zure erantzunak badituzu da. Hau da, hor komunikazioa puskatzen da, ez da? Hori da, bai, nolabait, zuzoaz, nolabait proiektzioak da, ez dakit, oraina ja idatzita egongo balitz bezala, ez? Hau horrela da, zu horrela zea, ni horrela naiz, eta ez dut entzuten, benetan gertatzen ari dena, ez? Zeia, ni joa nire pildorarekin dela, hau nahi dut, ez? Eta harira, ekarrituta adibide batzuk, ez? Proiekzioan adibideak abertzea ateatzen dan hemen, eta kontatuko dizuet, da, elkarrezketa txiki bat, nolabait, imaginatu esaten diola, nik esaten diot norbaitei. Jonekin aserrenago, ez? Jonekin aserretu naiz, eta beste norbait horrek esaten dit, juntzaitez berarekin hitz egitea. Venga, tira, juntzaitez berarekin hitz egitea, askotan egiten duguna. Hor, entzuketa hori ez dago. Ze kontatzen nahi natzaio ni beste pertsonari, aserrenago la Jonekin. Ez hitz egin behar dudala, ez zerbait kontatu nahi diodala, ez zerbait jakin nahi dudala, ez? Eta hor egon daiteke proiektzio bat bestearena, nun, imaginatu beste pertsona, haserre dagonean norbaitekin berak behar duen hitz egin eta hori konpontzeko, baina agian nik ez dut behar, eta nik behar dut haserre egon, edo behar dut bakarrik egon, edo behar dut pertsona honekin, hitz egin ez Jonekin, ez? Hor, arazo asko ematen dira, adibidez, bikote, zein lagunetan, ez? Norberak, iskanbila bat dagoenean, edo, diskusio bat, eta batean batek ez, oraintxe konpondu behar dugu, eta besteak ez bida, utzi ditazu oraintxe, ez nago inorrentzat. Claro, eta hor egon daiteke nolabait, ez badegu orain hitz egiten, da ez nahi uzula maite, ez zaitu dara inporta, eta horrerai beste proiektzio bat egon daiteke nolabait, neri gustatzen zaidan ez hitz egitea gauzak, eta zuri ez, proiektatzen dut nerea dena zuregan, ez? Eta zuri zaizu gustatzen hitz egiten, behar dezulako zure denbora edo dena delakoa, eta hor importantea da, zuk diozuna maitena nolabait,
gutaz hitz egitea, bakoitza niaren kontzientzia hartzea, eta ni zein naiz, nik zer behar dut, ze gustoko dut, ze sentitzen nahi naiz, eta besteari ustea hor, ez, nolabait, eta ez pentsatzea, inondik inora berdina garela, eta besteak egin behar duela guretzako onuragarria dena, ez? Hori, haserretzen garen hitz egitea ona da, hala behar badegu, ez? Agian hori ez badegu sentitzen, ez da onuragarria izango guretzat. Egia da, komunikazioak asko laguntzen dula, orokorrean gauzak konpontzen, baina eske ez badegu sentitzen. Goxotzen edo behintzet elkarrez, ulermen bat sortarazten, ez? Komunikazioa importantea da, baina agian nik ezin dut orain komunikatu, edo ezin dut orain hitz egin, eta hori errespetatzea eta hori kontuan hartzea, importantea. Hori baita maitasuna da, bakoitzaren denborak errespetatzea, Claro, bai. Maitasuna azkenean, niretzako, aspaldi ikasi nuen zerbait da, eta maitasuna bestearen beharrak asetzeako gai izatearen inguruan datza, edo ez maitasuna ekintza bezala ulertuta, nolabait bestea kontuan hartzea da, ez bestean nigandik, nire bitartetik, eta bestea den bezala, ez da hor. Hor, proiektzioak sartzen dira, evidentemente, eta sartzen dira askoz gauza gehiago, ez? Badut beste adibide bat, esaten duna, zurekin ez ziur sentitzen naiz. Zergaitik sentitzen naiz honela? Atsegin ez nauzulako. Hor, ze ikus dezakegu. Ez nago ziur zurekin, pixkat, igual nasi egia esan dut, ez naiz ziur sentitzen zurekin, sentitzen dualako, edo, hori da. Enauzula gustuko. Hori da. Ez zaitut... Enauzu gustuko. Ez nauzu gustuko hori da, bai, barkatu. Hori da. Ze egiten ari gara hor? Aldez aurretik ja esaten besteak ze sentitzen duen da ze pentsatzen duen galdetu gabe, ez? Eta zure segurtasun faltaren ardura bestearen gain jartzen. Azkenean, ardura eta ez errua, Ondo. Azkenean, oso importantea da hor, entzutea, ez naiz ziur sentitzen. Eta hori da nere egia. Eta hor, bukatzen da, puntu. Ez naiz ziur sentitzen, puntu. Eta nahi badegu, hor azaldu dezakegu. Ez naiz ziur sentitzen, eta nitaz hitz egin dezaket hor. Ze behitu, hau gertatzen danean, ni pentsatzen dut, baina ni ekartzen eta ardura, nire ez ziurtasunarena, ez? Ni sentitzen naiz hau eta horrela hau pasatzen danean, edo zuk hau esaten duzunean. Hau esaten duzunean, nik pentsatzen dut hau, nik sentitzen dut hau, eta orduan egiten dut hau, baina ez dago ziur. Nolabait, gure ardura hartzea, ez? Eta hor, proiektatzen ari gara, zu ez diazula maite. Ez? Eta ez diazun maite, edo ez nauzu gustoko, orduan ni ez naiz ziur sentitzen, ez. Eta hori, lehenengo, hori jakiteko galdetu beharko genuke, zalantza dakagunean, nire esate, zalantzaren aurrean, guazen galdetze hau, legetzat, har genezake, ze hor, askotan, zenbat suposizio, zenbat pelikula egiten ditugu buruan, eta galdetzea, askotan oso zaila da, badakigu, ez dela erresa, batzutan hitzak esatea, batzutan gure barruan argitzea galdera ere bai, zer nahi dugun. Eta onartzea. Eta onartzeaz benetan zer pentsatzen eta sentitzen ari garen. Latza da, batzutan. Bai. Baino, adibidez esaldi honekin, nire gustatzen zait, ze uste asko erabiltzen den zerbait da, agian ez ziurtasunarekin, baino ez nago komoda, ze zuk egiten dezuna da, hau, zurekin sentitzen eta hau, ze egiten dezu hau, edo esaten diazu hau, ez? Nolabait, ingurunetik jasotzen duguna eragina du guregan, evidentemente, eta hori hala da, baina ez da definitiboa, eta azkenean sentitzen duguna gure filtroetatik pasatzen da, eta beti dago gure eragina, hori da egiten duena gure sentimenduen errealitatea. Orduan, importantea da, esaten dugunean, edo sentitzen dugunean, ala sentitzen naiz, jartzea ispilua parean, esatea, zer dago nire barruan egiten duena ni ala sentitzea. Eta hor dago gakoa, ze egiten duguna da, horrela sentitzen naiz, zuk egin dezulako, zuk esaten dezulako, ez dezulako egin. Bai, gauza dela, erreakzio bat, alegia, ez? Bai, estimulo bat eta erreakzio bat bestela hartzea, eta beste gauza bada barnerako bide bat. Claro, hori da. Eta proiektzio eta ikasi nahi badugu,
hau da bide bat, ez? Nolabait sentitzen dugunean zerbait eta bestearengan jotzen dugunean ardura hori jartzea, justo hori egiten ere genean, imaginatu dakazuela ispilu bat aurrean eta ardura hori zuengan errebotatzen duela, beraz, ostra, zer dago nere barruan egiten duna hori horrela sentsazio hau edo bizipen hau niri piztea. Ez? Eta, bueno, pues, ja esate hemendik, edo, bueno, agian kondizionatzea da, baina batzutan hori egiten dugunean, espilua irudikatzen dugunean gure aurrean, ez, ardura hori sentitzea, ematen du nolabaiteko ziztada ere bai barruan, eta batzutan mina, ez? Eta hor ikusiko dugu, edo bakoitzak ikusiko du, zenolako mekanismoa ditu inies egiteko, ze askotan da, ostra, ikusten ari naiz nidakadala honen ardura, ni sentitzen dudanaren ardura, eta ez den nahi, ez? Bueno, lasai ez da ezer gertatzen, lehenengo gauza. Ardura boterea da baita. Hombre, Era positibo batean, hau da, ardura daukazu momentuan, boterea daukazu gauzak aldatzeko, betzeko, ez? Onartzeko, desarkatzeko. Eta askatasuna, eta gu nahi dugu aske izan, libreak, baina ardurari gabe. O txikiarekin, esaten dugu askotan, ez da, hau zabalik esateko modukoa. Ez da existitzen askatasuna, ez da existitzen boterea ardura gabe. De hecho, batera dijo, oza, pak da, beti pak bat da. Orduan, hor importantea da, hori, ostan nire bizitzaren jabe izan nahet, boterea izan nahet nire bizitzarena, eta aske izan nahet erabakitzeko eta sentitzeko nahi dudana, edo sentitzen eta erabakitzen dudana, orduan, hor, jakin behar dugu, lehenengo sentitzen dugunaren arduradunak gu gehala, ez? Eta horretarako, proiektzioekin, ispiluaren ariketa hori erabili dezakegu. Eta jakin ez dela zer gertatzen, eta horrela dela, berez, ez? Orduan, beste guztia, proiektzioak, ispiluaren lege hau dela, gure inkonstienteak erabiltzen duen defentsa mekanismo bat, nolabait, esateko, mina ematen ditonek, ez? Baina, mina ere transitatu dezakegu, ahal dugu transitatu, ahalmen hori dakagu denok, eta ez da zer gertatzen ez gea hiltzen, ez? Batzutan, hori, mina ematen du, eta batzutan mina handia, baina, bueno, egin dezakegun zerbait da. Dona Pellaniz Nieto, uste dut agurtu bartzaitu gula, datorren aste arte, honek ez du minik ematen, bestietan agurtzen dugu eta noiz arte izango, baina aste honetan ez da mingarri agurra. Aste bete barru hemen dago berriz ere gurekin. Mila esker, Dona. Zuei, placer bat. Zan ondo. Eskakaitan, Brigade Loko, Deskontrol eta Zea Maizen naiz kontzertuak datoz. Erosi zure sarrera kontzertuak etxetik ikusi eta taldei babesa emateko. Naizek baliabide tekniko guztiak jarriko ditu ikusentzunezko esperientziarik biziena eskaintzeko. Kontzertuak zuzenean eta ondorengo 20 orduetan nahi eran ikusi ahal izango dituzu. Kontzertu bakoitzerako sarrera 2,5 euro eta 4 kontzertuak ikusteko bonoa 8 euro. Sartu naiz.eusen eta eskuratu zurea. Asteburu honetan Hernaniko kiroldegitik zuzenean naiz kontzertua. Ama bat, bi alaba, familia bat. Mila arrisku atzean, izerdi, neke eta gehiagikeriz gainezka datorren eguneroko aurrean. Eta guztioi horren baitan, barre txikiak eta handiak, laztanak eta serreak, beldurrak eta borrokarako grinak. Horixe da finean Kotondarren historioa. Miren Larreak eta Valentina Raposok osatzen duten Anita Maravillas konpaineren txotxongilo antzez lana da. Miren Larreak laburbildu digu Kotondarren historia zein den. Guk sorturiko familia bat da, guk eraikitako iruditegi bat, ez? Bada pasadan mendeko hasieran kokatutako familia baten bizitza irudikatu edo eraiki nahi izan dugu. Kokatuta dago, ez? Bai herrietatik hirirako exodo horretan, ez? Hainbat arrisku daudelako medio, guk bat planteatzen dugu, baina publikoak, ez? Proiektatu egiten duzen izan daiteken zehatz mehat, ez, arazo hori, zen eta hainbat izan aldira, ez, familia batek bere herritik, sorterritik ies egitearakoan dagoen arrisku hori, eta bueno, hirira heltzen dira eta bertan, justo revoluzioa, justo industriala ematen ari danean, ez, nola ama eungintzan lanean hasten da, ez. Umeen begiradatik saiatu gara historia hori eraikitzen,
kasu honetan izan zen, irakurtzen eungintzan emakume horiek, emakume langile horiek, fabriketako emakume horiek egindako protestak oso bortitzak izan ziren, garai hartan, eta oso, kalera irten ziren, beraien protestak oso ezagunak izan ziren, mundu osoan zehar, eta orduan ideia horrek ematen dizkizu estetika batzuk hasten zara bilatzen, eta hortik kiraka ikusi genuen ipuin klabeetara edo parametro horietara eraman genezakela, bai estetika, bai historioa, eta oso argi daukagu gerratuko dela, basabitan norbaitek zako izula, agian ez da umentzako historio bat, baina zein da umentzako historio bat. Non dago azken finean zentzura hori, nagusien aldetik da gehiago, azkenean saiatzen garena da sortzen dugunean, zuk esan duzun bezala emozioen bide sartzen, eta ez bakarrik historioaz, entzun dugun bibolin hori edo musika, Fran Lasuenek egiten dauena, zoritzarrez garai honek erakutsi du kultura orokorrean, arte eszenikoak eta horren espresioak beste zerbait dela, urunago doana, irakurtzen ibili dena, musika entzuten ibili dena, antzerkira joaten dena orain, pizkate egoera guzti honetatik eta isolamendu egoera hauetatik ihes egiteko badakite zer den kultura eskaintza duena. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 6-etatik 7-etara. Kultur tartea, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Emeki. Emeok emeki egiten ditugu gauzak. Emeki. Inposatuz izan zaigun gixara. Poliki, leun, astiro, goxo. Eme batek behar duen modura. Gaur beraz, emeki maiteko zaitut. Emeki baina nire modura, nire emetasunez. Emeki, pasio, indarrez, sutsuki. Arnasari deskantzatzeko betarik eman gabe maiteko zaitut gaur. Hauek Maria Osesen hitzak dira, eta zero beto datorrena aurkezteko. Emekiren ama Alasne Apalantza da. Haurdunaldian eta uroginekologian espezializatutako fisioterapeuta eta osteopata dugu. Beste espezialitate askoren ostean, bere pasioa baita emakumeon osasunarekin zerikusia duena ikertzea eta gure ongizatea bultzatzea. Horrek eraman du Tolosan Emeki sortzera. Bertan osasuna eta zaintza erdigunean dago beti, giro euskaldun batean eta feminismotik ulertzen eta esentitzen da guzti hau. Kaixo, arratsaldeon, Alasne? Arratsaldeon. Ongi etorri gurera. Eskerrik asko. Bueno, Emekik bere tokia egin du Euskal Herrian eta askorentzat esan dezakegu, erreferentzi leku bihurtu dela. Pausoz pauso ernaldutako ametsa da gainera. Hasieratik irudikatu zenuen egun den bezala edo bere pertsonalitate propioa garatzen joan da, onditzen joana da. Bueno, nik uste eraldatzen dijoala eta onditu igual ez nuke esango, eta beti jendek askotan proposatzen du gauza gehiago itea, eta horre bertigo pixkat emate esentzia galtzeko arrisko ion daitekelako, Inkluso esan dezuna euskeraz bizitze hortan, euskeraz bizi naizelako eta beharrezko sentitzetelako askotan da edo kanpoko lagunak. Zatik ez dugu bizkuntzetan divulgatzen, saretan pixka divulgazio lan informalo egiten deulako, eta galduko lukelako esentzia baita ere, uste askotan dela euskeran aldetik egure baina hori eta ez hau sartzea, eta apustu txiki bat izan da, eta hori pertsona batzuntzako garrantzitsua da, eta horrek itegu edatzea baita ere gure Euskal Herri txiki handi hontan, eta pozik. Ez berdin, imaginatu, ez dakitze imaginatzen nun, zerbait nahi nun, eta aldatzen dihoago aldatzen goazen bezala, eta kontsultara zatozen pertsona bakoitza ez berdina dan bezala. Bai. Jendeak zera aurkituko du kontsulta horietan, hau da, Emekiren ate irikiko du, eta bertan zera aurkitu dezake? Ez dakit, gaur urte hurrena izanik ez. Gaur bertan ez da? Zorionak. Zenbat urte? 2 urtetxo, bai. 2 urtetxo.
Askotan ez, zaila da norbea deskribatzea eta emekikine berdina gertatzen zaitez. Eta hartu etalako itxura bat, esperot urte askotan. Mantentzia urteko bideotxo bat, famili galdera egiteetez, zer da zutzako emeki. Eta egide igual errepikak horren adian gauzak diala, igual gertutasuna, goxotasuna, gero etxian aserretzen naizenean esateiate, aber non dago esatea. A ber, lehenago komentatu dugu, nonarekin. Erabat. Ilunak eta itzalak, bai. Eta baino, gertutasuna eta jarraipen bat baitaren. Egida, fisioterapiatik nator eta pertsonakin lanitean, zerbait estruktural batean ongabe gauza gehiotan fijatu behar deula edo hausnartu behar deula eta emakumean demetasun hortan are gehiago, ez? Empatiatik, epaigabe, entzutea askotan dalako, tratamentuan edo iraungo duen denbora baino gehiago da, askotan entzute aktibo, ez? Askotan gure arloan esatean, orduan, nik ustet hortan ondo egala. Ustet. Jo, nigo goan dut, Alaznek eta biok hitz egiten duela urte batzuk. Eta komentatu zen idan Alazne, 3 seme-alaben amazare. Bai. Eta zuretzat, egoera ideala aurdun egotea zela. Hau da, sekula gozatu zenuela aurdunaldia. Egongo dira zurekin bat egiten dutenak, eta kaso, justu kontrakoa pentsatzen dutenak, ez? Zer ikasi zenuen hortik, eta zer katentzio dituzizun onerako eta txarrerako, bai emakume, ama eta profesional moduan. Egidanik ez nula, ez askotan hitz egiten dugu, eta taldetan eba eta konsultan ez errez idealizatzea ez, eta matasunen ingurune batzutan kritika da, kanpotik nola idealizatzen da, baina gure eroitzen gehual irudi ideal politortan, horretik goxotasunean ez, askotan jendeak ez du lertzen baino, kalen igual esate izanen, ez famili politia eta, ez? Ni desero oso sentitzen, famili politia momentu ondako argazki, famili politia serretzen ganean, buelte ematen dionean, eta barrez, orduan, egidez nula idealizatua, baino pentsatzen daita, baserrik kutxoi, amona magalian azita, nik 3 urteko esaten honez, onditan ze izan haizu, ama eta 3 ume, naskanto itxan izan. Orduan, zorionez, bizitzak eman hau, gauza horreina konpartitxu nahi zitun pertsona bat aurkitzea, eta osasuna okideu, eta ala bide eman du ez, baina idealizatu gabe, bizi izen duetela, zorionez dena ondo jundan, okien itun garai batzuk bai, eta galera bat arteko, baina aurrera induten 3 ordunaldik oso onte hon naiz, oso pozik eta inguruan senditzezu maitasun, ondo emandet, orduan idealizaziotan erori gabe, baina ia da, plektorikotasun nik bai sentituet, eta inbidi sentitzet beste emakumeko la ikustian, edo gogorraite zait, egoera gogorrago bizitzen nahi dian pertsonatan. Zeiko hasieten, eraldatze etengabe da, eta egokitzapen konstante bat, eta bai, autokritikatik da, bizitza beha bezala, ez? Aldagai txiki bada, egia da zure bizitza aldatzen dela beste pertsona batzun zaintza dakazunean, izan seme alabak edo izan etxeko beste pertsona batez, baldintzatuta dona, eta zure laguntza behar duna, orduan, nik bai pentsatzet duela 20 urteko Alazne baino pertsona hobea naizela ikasi deten horrengatik, ez? Nire bainakin, eta empatizatzen asko laguntzeu, eta ez epaitzen asko. Igual bain dela 20 urteko Alaznek iritzi bizkorrago bat botakozun, da botatzezun, eta hoen gehi esatezu, zeinotea bere kondizioa, egoera, zergatikote da hola, eta seguro aldan ondona iten nahi dela, ez? Nik uste hortan baitare. Bai, hausnarketa politxa. Medikuntza konbentzionala epaitzearen inguruan ari ginela, medikuntza konbentzionala bezala ezagutzen duguna, hau da alopatikoa, dena, aurdun dauden emakumeak heldutasun ez da izango balute bezala tratatzeko joera izaten du, ezta? Askotan infantilizatzera ere eramaten dituztenak, eta emakumeak ere bere erruduntasunetik ere erantzuten dute askotan. Nola izan daiteke hori, historikoki emakumeak, aurdunaldi, ernaltze prozesuan eta erditzarekin zerikusia duten jakituriaren eramaiak izan direnean? Kuriosoa da, eta egida eraldaketa baten gaudela, baitare eskatzen nahi galako, ez manifestatzen, kexatzen nahi galako, badaudela profesionalak, ez?
Baina kuriosa, Ibone Odezan Parirren uste, eta hasieran beha psikiatra izan da, eta konbentzionaltasun hortan ezia izan da bere ikasketetan, itentzun alako kritika bat, eta esan nuke hasiera xamarren zala liburuan, baina bai izatezun, beldurre ematen deu ez, boterea, zerbaitetan boteretsuak baldin magea, prozesu horietan dira, natura da, biologia da, ez, purista jartzen baldin magea, eta mundua beldur da, emakumeak botere izatea, ez, eta diskurso erresa edo emateu, baina eske, hala da, ez, esatezu, zeatikan, ze gertatu da hor, halako pretxa bat bezala egoteko, ez da? Bai. Arrakala hori haien ere zuk diozunarengatik delako, ez? Botereak entzen badigute erabateo bestea, eramangarriagoak izan gaitezke gizarte honetarako, ez? Informazioa boterea da, taldi berean horregatik, ez? Informatu inbertzea boteretxo sentitu, baina ze beldurra informatuta zatoz, ez da? Eta zu galdetzen ari zena zergaitik aizea galdetzen, informazioa berdet erabaki propioak hartzeko, eta nire esku ez dauden gauzak edo egoeratan banago, haurdunaldi baten, erditze baten, bilaketa baten bertan izan daiteken bezala, asimilatzeko baita ere, ez? Hau da nire egoera honegatik da, informazioa ez ematea, ukatzea, esan dezu, infantilizazioa gogorra da, eta bada. Eta orain komentatzen zenuela, horren arira informazioa edukitzearena eta ez edukitzearena. Egun informazio pila badaukagu. Batzuetan gehiegi pentsatzen dut, ez? Jendeak ere, eta emakumeak amak izan behar direnak ere askotan ez dakitela non bilatu edo non kalitatezko informazioa eskuratu. Zuek emekitik horri aurre egiten diozue hausnarketa sakon bat eginez, bai? Osea, osasun psikologikoa, emozionala eta fisikoa aintzat hartzen duzue. Eta horretarako kolaboratzaile batzuk baditu, talde interdisciplinara dela esan dezakegu, norekin parte hartzen, edo nork hartzen du parte emekin? Ida emekiko zerbitzu potentena edo izan daitekena dela haurdunaldiko jarraipen bat erditze prestakuntzai beira, hasiera baten ikusten nun nire baliabide, nire jakintzaren, nire arloa mugatu behar nula, hortan beti izana ez kuriosa bestek zerritzen duten nori bideratu nire arloan eztan eta jakintza ez daukaten tokitan, da azkenean nire taldetan esaten dietez, Dr. Google debekatuta, nik ezin ez ezare nire arlokoak ez dian gauzakin, eta ez dugu ezare denetik dena jakin behar deula pentsatu behar. Orduan hor bai, ikusten nun, erantzun hon bat zeola, gauza asko, arlo asko errepikakorrak ziala eta behar nula hasteko emagin baten soportea, ez? Emagina dalako gure bizitza sexual guztiko garapen, sexual guztiko sexualitate horren eta osasun horren arduraduna, eta kurioso egitea eta taldeko emaginei eta sistematik kanpo ere lanian nahi beti esaten dietez, ze lan onaiten izaten zuen kolektiboantzako. Ze askotan auki dugu emaginaz, zertako, baina hori daki. Eta hori ere bai, eta orduan, bai ikusten nun, edoskitzan ingurun, erditze osteoi, egia da igual aurdun zatoz eta erditza dezu buruan, baino unibertso baten hasiera dela, erditza ez, hor bai, emagina bai ala bai ikusten nun, protokolo ez informatzeko, informazio beraz bat eta eguneratu bat izateko, eta zortez baitare Joanak hementxe du konsulta, hilabete luzez bere konsulta erabilin, Joana Guado baita, oida, eta beake asko lan indu familiekin eta emakumeekin terapian, orduan baitare arloi ez, egida beti esatet eta txiste txarra mateu, Euskaldun nagea eta iritzegu psikologana oso modernoa gea, baina oindikan ez, zer reakzio, ez dago da ingeizki, oso importantia iruitze zait, bide laguntza hori izatea. Orduan pixkat, hiruron artean iten dugu prestakuntza, eta gero bai, puntualki dugu pediatra baten kolaborazioa, hitzaldiak eta emateitu, baina pixkatola gaude, presentzialak dianan gabezi pena horrekin, garazik laguntzen digu, hainitze nutrizionistak baita ere, eta gero gure Estitxu Fernandez. Beti gusta etortzea eta nik engantzatzet, eta gaurko egunez 2 urte pixkat inaugurazio hortan hola hasi nahi izan unez, Estitxun hitzaldi batekin da zentzu ematen iten degun honi, eta bere psikologo izan da, eta Joanan kasune bai jendea jakitea, nola arlo guzti hontan da etapa hontan, ze gora bera dauden, idealizazio hortatik kanpo ze gora bera ondaitezken, eta beti esaten duna arazoa izugarrizko bola bat egin aurretik, daudela lantzeko gauzak, family polich
argazkin famili polit ikusten dian horietan bai, ez? Orduan, oso privilegiatu sentitzen naiz. Piskat inkontzienteki oso emeko adrila gaude baita, Bueno, inkontziente. Esaten du, badako fitxaje bat, a ber. Baina egia da piskat, neko selektiba naiz eta zentzu ematea eta datorrena gustoa sentitzea eta piskat hildo koherente bat ere ematea importantia iruditzen zait. Pedagogia honetan, adibidez, 2 urte, daramazkizu emekin, esango zenuke, jendea ari dala esnatzen informazio guztiontara, errealitate honetara, zezuk diozu moduan, unibertso bat da, ordena sartzen da. Nabaritzen dezu pixkanaka bikoteek ama izan behar direnak, eta kontzientzia gehiago edo, kontzientzia hori igotzen ari direla? Asko aldatu da, ez? Nik askotan etxea junda bikoteire esate zein bidea matiten, bikote bat lehen aur batekin, edo hain gazte informazioa izatea. Gero bakoitzak bere, beha badetuko eta ze behar duen, baina duela 10 urte pasagiagu lehenengo aurra izan genula, ze kontestu ezberdina zan, ez da? Agian, informazio bat ez zeon, baina mugatugo edo sozialkire oso ezberdin zeon. Egia da gauden lekun gaudela, Tolosaldean gaude, orokorrean herri txikitako jende asko dator, edo euskal giro hortakoa da, kontestu agian ez dela, mazakitz, hiri handi batena bezala, edo lagunak ditudanak, unibertsitateko lagunak, eta Espainiarra estatun bizidenak igual kontestu ez da berdina. Eta asko da hoi, lehen aipatueten baserri giro hoi, ume asko, zaintza, edoskitzea, ez berdina izan daitekela. Baina 6 urte eta erdi, 7 izango dia maiatzian, 7 izango dia, familiekin da lanien hasi nitzala, eta asko aldatu da, eta klitxe bat dirudi, baina gehien bat bikote maskulinoen kasun, zoragarri da ikustea, eta askotan alduntza gure lagun iartek esaten zuen. Iten genuen funtzio soziala zala, ez? Ez dala bakarrikan emakumei laguntzea, eta gizartean baitare hain, pelikuletan hain, itxusi bezala, baina inutil marraztu da baitare gizonezkoa, ikustea berak, ze garrantzitsua den gutzako, ez? Protagonismo ikendo gabe, baina baitare bere papela eta horren onura, gure semelebek izan gute, seguru. Nera aldaketa bada, nire ustez. Badagur aldaketa, badaolako baita pixkat, hau zuk esango duzu beto, baina kontzientzia handigoa indarkeria obstetrikoarekiko baita azkeneko urteetan, gerozta gehiago entzuten ari gara. Mantxoa, baina bai. Bai, indarkeria matxizaren barruan ere, indarkeria obstetrikoa ere existitzen dela, eta hor, ari gara lantzen, badago hemen egonda aldaketarik azkeneko urteetan? Zaila da, baina dela 4 aste inguru bigarren txostena Espainiar estatuan Balpartos Nuestrok eta bigarren txosten bat atea zuten, eta 3 egun lehenago edo gai hontaz pixkat itzeiten eginen, ez? Eta ze importantea informazea eta mutil batek esatzen zen, baina horra izea sartzen, nola esango diozuzuk, eta geunden pixkat, momentu ez desero soina tensio pixkat, eta nire obserbatzen gainerako bikotek zerreak zuzuten. Eta 3 egune hoiatea zan da izan za pixkat. Ez da alazne pertsonalki edo berak bizi duenagatik edo interes bategatik esatu den duna. Errealitatea da eta ezkutatzea da arazo handina. Orduan, bai horregatik da importantea eta profesional asko izugarrizko lan egiten nahi dira sistema hori eraldatzeko, eta horre, informazioa behar da. Bestela zu batzutan praktika batzuk bizi dituzu, zuk ez dakizula hoietzela normala, ez? Usten duzu hoi da berriro ere iruditegian daukagun eredu horrengatik edo, ez? Juten naiz, iten diate, eta listo orduan. Ez badezu informazioa, hoi da orduan, zifrak nahiko gogorrak dira, esango genuke hemen orokorrian ez gaudela hain geizki, baina horrek ez du esan nahi dena ondo iten da, nik orduan oso garrantzitsua da, bai sistematik kanpo iten nahi da lana eta sistema aldatzeko inbar deguna danok. Bai. Oso ondo dago, ze gaina zuen Instagramean, Mekiren Instagramean, benetako historioak partekatzen dituzue. Bere gauza ederrekin, bere batzutan krudeltasunarekin, bere bortizkeriarekin, bere pasioarekin, ez? Hori oso ondo dago, ze emakume gaine ematen zaietoki bat, nun, anonimoa izaten jarraitzen duera batea bestea, baina, beraien ahotsa hor zabaldu egiten da, ez? Sare zehar. Zuretako zer nolako garrantzia du horrek?
zer suposatzen du horrek zure egiten ari zaren lan guzti honek? Izugarria dira, ostiraletako izatea, ostiraleko testigantza. Ez dakit, emekin perfila beak 3 urte daukiko jo, baina urretik egiten on zerbait data. Zenbat emakume gero sekule emekitik pasa ezpadiare, esan diate igual ni despistatuta behan duixan bar publikatu, gaur ez dago, gabonetan taulare jarraiketela, eta ze identifikatua edo norbaitek ez, erditze gogorren bat eta ondoren esatea, pakea sentituet, nerea baino okerrago izan da, ez de gogorra baita. Ze gogorra? Ze gogorra norbaitek okerrago pasadutanik lortu dut nerea ulertzea edo idealizatzeko joera hortan ez, espazio fisiko baten hobeto erditzen da, edo horrek zer erditzerraza, horrek ze ibilbide edo ze bizipen izan ditu orduan. Bai da modu bat, baita ere esateko, hau da errealitatea, ez, erresago izango zen agian, guk salduko bageno, zatozenekira gurekin arratsalde batzuk pasa, eta dena primera jungoa da, eta seguru esaten, eta berastuko ginen agian, baino igual ez nuke hain ondo loingo, ez da? Eta bai da errealitaten isla bat, eta egoera horieta ere prestatzeko modu bat, eta egoera zailago bat bizitzea tokatzen bazaigu, nola, ez? Nola alik hobekien bizi egoera gogorroi, edo alik indartsuen irten, leheno esan bezala, zerbaiten bukara, zerbait handi baten hasiera dalako orduan, ahotsa emateko modu da, egia da erditze gogorragok izaten dituzten familik orokorrean denbora gehiago behar dutela, eta aparretan zaudenak batzuk astebetea bidaltzen dizu, edo norbaiteko ospitaletik idatzi dit baita. Baina bai da ez, batzutan paperean idazte, batzuk paperzalia gehala are gehiago, laguntza bat, eta hor badabalako komunidade bat, ni asko unkitzen hau, eta esan dezunean Euskal Herrin, eta imponitu iteit. Egi da gero ni Iruña jungo naiz, eta dona jarraitzaile naiz, ez dakinoa jungo naiz, eta holako gauzak. Baina idazten diatenean aurdun gelditzako banekin zukin harremanetan, zuekin nahi nula momentu hau konpartitu beste emakumek elikatu duen zerbaitengatik da orduan. Nik uste, hoi da, lehen aipatzen unik ez da nahi esentzioi galtziaz, gu gaude lanian, egide igual ni bisiblego baino talde bat gehala, eta baina azkenean familik elikatzen jarraitzue komunitate hoi, eta eraldatze saiakera hoi, eta hoi da politan. Nik hemen ohar bat ineko nuke, ezinezkoa da, historio bakarra irakurtzea. Ni sartzen naiz, Instagramen, arrazoi. Irakurtzen dut bat, eta ez da lehen Donostiko ospitalea, abenduako, hogei. Irakurtzet eta, esatet, venga, beste bat. Beste bat, bai. Eta ez ditut nik idazten zen horbaitek esatet, alaz nebi alduko izut, baina gero zuk jarriko zut, ez. Zure hitzekin? Akatzen batzuk zuzenduko txutu, erdarakaden bat, zuzendukoet, baina bai batzutan lehen esan krudeltasuna netzoko da, gordin, honea eta txarrea, gordin, subjetiboa, bakoitzan bizipena, eta urteguk eran horrin genuen ariketa politi bat, ze garin jaiotza publikatu genuen, aste baten aman hitzetan, da hurrengo asteen aitan hitzetan, ez? Bai, nahi eta jarraian ningenun, nola ze perspektiba, bakoitza bizidun, ez? 3. izango zaina, emaginan perspektiba, ideala, baino, bai kuriosoa ze sortzen duen, eta bai. Lehenago aipatu duzun arira, kasu honetan, bikote, gizonezko bikoteak, zer behar dute jakin? Adibidez, zer esango zenieke, beraiek ere ulertzeko, prozesunen parte direla, amaren paperaz, beste paper bat badutela, zertan jarri behar dute atentzioa, gogoa, naia eta energia? Dugu ez, bi akto sexual nagusi daude ez, aur bat sortzea eta aur bat erditzea. Eta giroa berbera da, egoera hormonala berbera da, orduan, zuk zer behar dezu harremanetan goxatzeko, ez? Egoera antzekoa naiz da, pixkatatzera ingo eguna da, baina erditzen mina dago ez da, baina hoi da baitare jorratzen deuna eta importantea izango aman zaintza. Izan leku baten, izan beste baten aman kontestu zaindu behar du. Egongo dia amak laguntza fisiko pila bat behar dutenak, da bestek soilik presentzia orduan askotan esatet. Lehenengo egunean etortzen dienean, batzutan pixkat arrastakago, ere engantzatuiteia, horrek arrotzen hau pixkat, eta engantzatzen horreke bai ez, aldaketa hori ikuste aste, askotan egote hutsa asko da ez. Zuk igual ez dezu zer behar, begirada batekin badakizu ulertzen nahi da, ni zerrain naizen bizitzen, orduan,
leku hoi, ez, izan bikotea emakumea, izan gizonezkoan eskabikoteke ugari ditugu, eta askotan da ez, rolak ze bi emakume aurdun daudenian ebai, nola zuzentzen dan dena gestantean gana ez da, eta dirudi bestea, eta askotan gaina bestea ama, eta olako, hitzeiteko modoi baitare, importantea jakitea nik behar zaitut, ez? Gero informazio aldetikan eta erabakiak hartu alizateko ezinbestekoa da jakintza maila berbera izatea. Ama horrek, demagun harremanak izaten nahi gala goxatzen, eta zuke hon berdezu esaten, ez? Zer nahi detukitza, zer nahi detoi ez, auken duzazu piztuarria, ez? Bikoteak arduratu behar du, ez? Orrun, erditze kontestoi zaindu behar duen pertsona da, bai ala bai. Eta ez oztopatu behar duna. Oso metafora argia, zango nuke ez da? Errala da. Denok buruan eduki dezago. Errala da. Euskal Herrin etxen erditze asko gertatzen dira? Zifrak, niztain nagoen, 2008koak aber magalek esategu, magale batipat Gipuzkoa nahi da, tale edatzen aizian eta Bizkaian baton bat hartatu dute, badaude taldiak bai Bizkaian, Silvia uste dagoela baitare, Silvia edo Soni edo Gasteizen, eta Nafarrone badaude, baina hemen gertuna eta harremana dakaguna magalekin da, eta normalien urteko alako estatistika bat azaltzen dutez, gehi gero egon gozian, ustek abian etxian etortzen zaizkigun txikike bai. Egia da, nik uste gerozta bisiblego dan aukera bat dala, egon dia, ezkutu eman dia, profesionaleke eskuak nahiko lotuta izan dituztelako, eta guaintikane badago alako lupa handi bat eta presio handi bat dute neskeke bai, eta askoz gehiago esigituko da, eta baldintzak gogorragoak izan ditzakete, baina nik uste baitare ikusarazidan aukera baliagarri badala, talde formatuak diala, ze kasu hartatzen dituzten, eta kasu, gogorrenian jarrita edo morbilidadea berbera da ospitalean, eta etxean hor tabu handia daude, eriotza perinatalean, eta oso gogorra da, baina urtero hiltzen dira aurrak baitare zoritxarrez, bai ospitalen erditzetan, edo bai aurdun aldin zehar ordun. Nik uste poliki-poliki eta hauek bezala ez, emakume, pixkat, emekin antza esan bezala gaztiak, feministak, burrukan, baitare burrukan nahi dia aukera hau sistemak ere onartzeko beste Europako herrialde askotan bezala. Gustatzen zaigu askotan Europa behitzea, gauz batzutako, baina hemen bai dago baina handi bat, eta bai, behintzat ezain seinalatuak aukera egiten dezunean, ala ere oraindik guraso askok agian ez du publikoki esaten edo gure autua hori izan dela, behin gauzak bizitu arte, ez horre badago, bai, baino ze ondo, baino, ez? Bildur pixkat badago oraindik, ez da? Bai, ez jakintasunetik horre, bai. Aurrei ere fisioterapia egiten diezue. Ze kasuetan izan daiteke adibidez onuragarria, aurren bat, ez dakit, fisikoa bakarrik ez, emozionala eduki dezake agian blokeorik edo, ze kasutan gomendatzen duzu aur bat adibidez emekira eramatea? Kasu tipikoa da, guraso batzuk, izan guraso berri edo aur bat baino gehiago, eske gure umea da, ez, gure umea da edo tokatu zaigu ume bat pixkat urduria, goazen ikuste ez, kasua duela gutxi izanuna. Erditze goiztiar bat, ingreso aldi luze batekin, amagabe, berriz biologia baldin bagoaz, kume horre jaiotakoan ama hori behartzen ez, bikain zaindu egon da, eta horregatik aurrea indu, eta zaintza unitatez zoragarri dazkau, baina ume horrek orain dakan edo alta demanda, ama falta izan du 8 egunez, demagunez, ordun batzutan da, atxikimentu hortan laguntzeko bide bat, gero fisikoki berditze, oxitozina sintetiko egondanean, instrumentala egondanean, erditze amaiera luzeak, zesara bidezko erditze ditan, eta gero amakin egonal izan. Bai daude, gauza txiki batzuk, nahiko adierazgarri izaten dela txiki horren lehenengo kondutatan. Ez patologia batetik, ez du esan nahi, aman ere umea eraman dute 2 ordu orain ze gaitz izango du, baina konportamentalki ikusten da tensio izugarriak, eta oire lixeriketan, iten duna, printzipioz jan eta loin beharko luke txikiak, eta gu goxatu, eta lixeriketan da, gu helduok nabari deun bezala, emozionalki nola gauden arabera lixeriketan nola dakan, gehien bat ikusten da. Eta jaiotzatik izan ditzaketen patologiak baita, baina igual pixkat ez ezagun edo izkutuko zerbait da,
Baina esan dezaket hortan ebai, baita ere ez, dakagun sare hori eta jakitea elkarrek zelan iten duen, batzutan nahi iriste zaizkit gurasoak, ospitalean gelan zaudela emagina berak gomendatuta, lasai egon, baina ondo legoke osteopata batek ikustea, edo fisio batek ikustea, ez da, orduan horrez importantia jakitea ze gauzeitik dauden. Bai, elkarlanetik, ez? Bai. Ikustea. Bai. Opari txiki bat egin behar dizugu, eta, termino bat da. Aspaldi, haurdun egotea, ze hitz erabiltzen zen, haurdun zaudela esateko. Exurberritze. Bai. Exurberritu. Bai, eta nundi dator edo? A ber, adi egoten zeaten. Hemen isilixoina baina adi egin izan zuten, Kuriosia, Gure kolaboratzaile den Juan Ignacio Artxuagak kontatu zigun hitz hori erabiltzen zela, ze amak giharra jartzen du eta aitak ezurra. Orduan, emakume bat haurdun dagonean, exur berrituta dago, exur txikiak dauzkalako... Baina, hemen bada, gure gizartea palolito garaiarekin lotzen duen zerbait, alegia garai haietako sinismenetatik gurera heldu ote den, eta gaina egin genuen alako ikerketatxoa, jakiteko ea oraindik non erabiltzen zen, ze Juan Ignacio Artxuaga, gure euskal mitologia hizkuntzan eta hainbat gaietan aditua denak, egin zigun lan hori eginarazi eta Goierri aldean ote zen, baina Bizkai aldean ere aurkitu guenen kasuren bat, eta eta gertzen zen, eta xur berriak jarritzaizkion emakume. Xur berritu. Alazne plazerra. Plazerra, Tolosan zaude, emekin, zekalean? Korreo, 45 inguru hortan, eta hortxoare. Zurea pasioa da, bokazioa da, beraz, esaten duen guzti ez du bakarrik bihotzetik esaten, gai da hori plazaratzeko eta errealitatea bihurtzeko. Mila esker egiten duzunagatik egunero, eta 1000 esker etortzeagatik. Kerrik asko. Laster arte. Aurrera guaz, bigarren kafean arratsaldeko 5:21 minutu, segituan murgiluko gara Goia sarietan, Amaia Berasturi izango dugu gurekin, eta Dolly Partonen inguruan aritu behar dugu. Keep calm and bigarren kafea. Eta entzuten ari garen hau, Ane filmaren trailer ofiziala. Zuzen ere Goia sari esan da bezala heldu behar diegulako. Eta bat ditugulako, hainbat euskal filma hortxe tartean... Haren bila eta neska baten bila, asun berrostegieta, baina jakina, ikerri eta asun etzienan egongo zain. Gero etorriko zen, telebistan ikusiko zenuten zalaparta. Gobernuarentzat, orain berdeak ere eta dira. Nik bakarri dakit zuekin joan zela ikusentzunezko tailerra eta etxera itzuli zela audientzia nazional zitzegiten. Hau norden esatean nahi. Ikusi genuen zinemaldi giro hartan, Goiuri. Ikusi genuen filma eta David Pérez Sañudo eta Patricia López Arnaizekin hitz egiteko zorte auki genuen. Bazelako arrakasta izan duen, Ane filmak, baita Akelarrek berak ere noski, euskal filmak antzi izan ditugulako. Ane, Akelarre, Baby ere hortxe da, Solo son peces tarrak ere gurean izan genituen, eta egia esan, emaitza ederrak zalantzarik gabe, filmerik onenaren sarirako hautagaitza hori, izendapen hori jaso duanek, zuzendari onenarena Juan Mabajo Ulloak, Baby filmagatik, lortu du Gasteiztarrak, zuzendari berri onenarena, ipatu dugun David Pérez Sañudok jaso du, egokituriko gidoi onenaren sari hortan ere, Marina Paresekin batera, David Pérez Sañudo izango du anegatik, emakumezko aktorerik onena Amaia Berasturi Akelarregatik, eta Patricia López Arnaiz Ane filmagatik. Gaizki pasako duen, martxoan, Goia sarien gala egiten denean, emakumezko aktore honenaren izena esaten dutenean, egongo gadenak, baina ezin dute biek irabazi, bisari, aurten bisari mesedez. Lenguan Elena Iruretak egintzen bezala, ez? Sari hau elkar banatu ez badaztigo balio. Elena Iruretak irabazi zen Patriaren gatik, eta esan zuen, ez gu trenean etorri gara onaino, eta trenean esan dugu, Elenak irabazten badu, Anek ere irabazten du, edo Anek irabazten
badu, Elenak ere irabazten du, eta biak jo ziren Eta han igarazi zuen. saria Gainera, oso grazioso zen. Bueno, distantziak mantendu, iritsi ziren arretorri honea. Eta, bueno. Bai. Bueno, hortxe ditugu, sarietako... Maitasunari ezin zizkio muga jarri. Oi, nola gean. Aktore berri honenaren izendapena jaso du Jon Azpiurrek, Ane filmagatik, eta film labur dokumental honena Solo son peces. Ana Serra eta Paula Iglesiasen film laburrak, gainera, bueno, Arabako Seaten Lagunen elkartearen ekoizpenarekin, eta gorean ere izan genituen Olatz eta Ana, elkarrizketatxo hartan, filmaren inguruan aritzeko, 9 izendapen akelarrek, jatorezko musika honena, Maite Arroita Jauregi, Maite Mursego, eta Arantzazu Kallejak, tartean Jon Maia ere badago. Eta musika beraiek idatzi dute, baina zeinek jarri dio bizia. Zeinek. Gure Alos Kuarteteko, Oie gero izan ditugu gurean, bai. Baina akelarrek jaso ditu, ekoizpen zuzendaritza onenari saria, argazki zuzendaritza onena, Javi Agirre gainera lortu zen dagoeneko, Goya saria, zuzendaritza artistikorik onena, makillaje eta japendigirik onena, soinurik onena eta efektu berezirik onena. Ane filmak, 5 izango ditu, aipatu ditugu dagoeneko, ze 5 oso protagonista diren sariak, oso sari potoloak, filmik onenarena, zuzendari berri onenarena, egokituriko gidoi onenarena, emakumezko aktore onenarena, eta aktore berri onenarena. Beraz, haze 5 sari. Eta Juan Mabajo Ulloaren baby filmak, eta biak ere majoak, ze jatorezko musikarik onenaren sari hortarako, hautagaitza hortan, izendapen hortan, Bingen Mendizabal eta Koldo Uriarte dira egindako musikagatik, eta noski, hortxe da euren zuzendari honenaren izendapen hori. Beraz, bueno, esan dezakegu nahiko... Izen euskaldun asko aurtengo Goya sarietan, Orduan eta gehiago, Eta gainera denak ere ez direla edonolako sariak, Hortxe izango ditugu denak ere, bueno, martxoaren 6an izango den gala hortan. Ez dute argitu oraindik nola izango den, uste dut zalantza asko direla horren inguruan, eta martxora bitartean. Malagan zer modu den, ze Malagan izango da, eta ikusi beharko dugu, baina, bueno, ziur Euskal Herrira iristen direla. Sari bat baino gehiago esango nuke. Sí, hay más brujería que en cualquier otro lugar del mundo. La gente de aquí es inconstante como el mar. Buscamos a Ana Ibarguren, María Ibarguren y Olaya Isas. ¡Contra la pared! Una katxerotzen ari dira. Mila batera eramaten dituzte. Makel batean lotu. Terra egiten dituzte. Las danzas más macabras son aquellas que se celebran en los bosques y solo ellos han celebrado los ritos del sábado. Padre Cristóbal, usted sabe bien que no somos brujas. Es una vieja canción. ¿Qué tiene de malo? Cántalo. Ez dugu nahi beste berorik. Ez dugu nahi beste berorik. Declaradas culpables de participación al sábado serán quemadas en la hoguera. Ez dugu nahi beste berorik. Zure musuen sua baino. Harías el sábado para nosotros. Por supuesto. Sua baino. Ez dugu nahi beste berorik. ¿Y si el sábado no existiese? Eta guretzat sabazik ez du egingo, baina 5 minututxo atera ditu, pentsatzen dugu benetan astoratuak izaten ari diren egun hauetan Amaia aberasturik, eta telefonaren bestaldean dugu. Amaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zorionak. Amaia. Eskerrik asko. Hasi baino lehen, zer modu zanka? Asko zobeto, ja, muletak alde batera itxite, eta burke oinez, errenka honino, baina ja oinez. Azkeneko aldiz aritu ginenean, gogoan dugu, hanka izorratu xamar zenuela, baina tira, buelta eman diozu dagoeneko. Bueno, ordu gutxitan askotan egingo zizuen galdera, Amaia, baina guk ere egin behar dizugu. Konta iguzu non zinen eta nola izan den izendapen horren berri jasotzea, atzo jasoko zenuen, nolako izan zen hori? Egiz esan ezin hobeto, ze lanien egon nintzen, Bartzelonan, eta oso pozik, bueno, naben espero, beraz, nintzen egon adi, mobilera, ez ezer,
eta de repente, ikustot mobil edabiela deike, behitzuten dut, eta zorionak, da ni jo, itxoron. Zer da, hau, pelikule nomine, eta ni nomine, eta da bai, amaia nomine baitotxue, da ni bua. Ze pozik, hori, oso pozik. Bueno, Baina bat, familizara ez egotie, baina, bueno. Bueno, baina lanean harrapatzeak ere badu bere alde ona, ez gauzak aurrera darraitela. Guri txunditu gintun, amaia berasturik akelarren, eta hau uste dut esan geniola, baina horrek ez du ukatzen saria ez usteko ez dut esango, baina denontzako ere izan dela jaso du, aktore protagonista honenaren sarirako izendapena jaso duzulako, ez da edonolako izendapena, ez da git, bertigo puntu bat edo sentitzen duzun, atzoz geroztik amaia, edo nola integratu duzun, nola barneratu duzun guztia? Egiz esan bai, enaben espero, hori zuk esan moduen azkenien egizela erretxaga gongo zala, aktriz revelazion zari hori, nominazio hori lorti, baina zinezkoa zan, Victoria 3 de marzo gaitzik aurkeztu dozien kategori horretara, eta bi bider edo bi aldiz ezin da egon. Beraz, esan dozkenien, kandidatura hori joango da aktore honenaren parte horretara, eta, nik ja orduan esan nahian, ezinezko ikusi naben, Penelope Cruz, Kitty Manber, Candela Peña, hau niretzat ez da izango. Eta hori, basuztekoa, izela, errekonozimendu oso handi bat niretzat, ez dakit txikitatik amesten duzu, ez momentu horregaz, eta de repente elzeta, eta bainoko arnazten, pase dana, oso pozik. Bueno, eta bilurre bertigoa, baina kia ona eldute ja, pozik nau, sobratzekot, así que oso ondo. Saionek badau guztar baitona, Amaia, eta da hemen errepika daitekele nahi adina aldiz, aktore protagonista honenaren sarirako, hor ez dago mugarik eta orte asko dituz aurretik, beraz, norbait pentsalezake, gazte xamar iritsi zaio, baina datorrela, ez, eta ongietorria izan da dila horrelako izendapen bat, ez? Bai, guztiz ongietorritze, totalmente, bai, oso pozik, eta ilusio asko gazartu dut, bai. Andoni Erburuk, 10 urterekin jaso zen Goya saria, beraz? Aizu, zergatik inoiz ez da gaztegi. Ez, talantzarik. Gauza honetarako ez. Bai. Aizu, Amaia, badakigu lanean harrapatu zaitugula, eta esan da bezala eskertzen dizugu, artetxo hartu izan auretzat. Lan asko pilatu alda garai hauetan, proiektuak, konta iguzu, konta daiteken puntura noski, martxan dira guztientzat bizitza geldi xamar dagoen hauetan? Bai, gauzak egiten dabiz. Azkenien COVID-agaz, bazakigun hori arteldu alko garen. Azkenien, prinsipioz, proiektuak aurrera doaz, baina batek jakin zer gertatzen da. Azkenien, incertidumbre hori hor dau. Baina egiz esan, niri momentu honetan oso ondo doazte, eta asko baloretan dut. Hori, zuk esan dozu moduen, garaik gatzak dire, bai gure lanbiden txatzen, beste lanbidaz kontat. Eta lan aukitzi momentu honetan, sari bat dabe bai, así que ezin posau, eta ia gana ondo badoan, eta COVID-ek ez duzkun arrapetan proiektu honetan. Ea dena ondo doan, martxoaren 6an izango da, Goya sarien entrega ekitaldi hori. Bidean ez da egitzen bat elkarrezketa, zenbat kompromiso, aipatu duzu ez ustetik izan duela, aldatu du zertxo baita aktore baten bizitza, aipatu bezala haingazte, bapatean izendapen hori, edo naturaltasunez hartu duzu, Amaia? Ez guztiz naturaltasunez, azkenien zu bardinezara, zariz nominazio gukin ala ez, bardin sentitzen dut, bardin zana, azkenien da egun bat urduritasun horregaz bizidozuna, eta gero ja, lasaitasunez hartu, eta suposatze dut, igual proiektu gehiago etorko horila honen oinarriz, baina, nik ez dut horretan pentsetan, egiz esan, momentuen bizitzen dut adrenalina hori, eta baina barriro lasai, eta barriro nire bizitzara buelta, da normal. Behin eskatzen hasita, Amaia, eskati zaiok egun urte honi, martxoaren 6an Malagan izango den gala hartan fizikoki egon alizatea, eta horrelako sari potolo baten atarian, gozatu alizatea, ez? Eta juerga hon bat, merezi ez dute. Hori zaiagoa izango da uste dute. Juergi egatza hon bada, nire ez oso juergizia, horretan, bitu, hobeto kasi, ez da, zebatxetan, eterri gortuk, ez dagoen juergan urte pida, da igual ez nahi bitu, nire perfecto, así que, baina presidenzialki horregotie guzteko jaten egitezan, ialba dan, eta oso pozik egitezan.
Poza ere guk hartu duguna Amaia Berasturi, ez zugati bakarrik Euskal Zinemagintzak jaso dituen hainbat eta hainbat izendapenengatik, eta tira, martxoaren 6aren atarian ere izango dugu elkarren berri, egongo gara urduri, zuek bezalaxe, jakiteko ze sari iritsi diren, zeintzuk ez, baina zalantzarik gabe jakinda antxe asko izango zaretela, eta hori gauza ederra dela. Bai, jo, eskerrik asko. Mila esker zuri, esan da bezala 5 minututxo lapurtu barren izkizun, eta 5 minututxokin agurtuko zaitugu, Amaia. Mila esker, izan ondo. Mila esker. Agur, Amaia. Eta ondi batetik bestera egingo dugu salto. Amaia Berasturitik Janis Joplinera, eta gero Janis Joplinetik Dolly Partonera, azte saio amaiera prest daukaguna bigarren kafearen 23. honetan. Nik gauza bat esan nahi nizun, Inigo. Goia saria jaso duen pertsona izarrenak 83 urterekin jaso zuen, Rafaela Parisi izan zen, orduan gara izabil. Badakizu zer den otsaila iritsi aurretik otsua iristen ikusten duzunean? Good enough for me and my Bobby, yeah. From the Kentucky coal mine to the California sun, yeah, Bobby shared the secrets of my soul. Through all kinds of weather, through everything we've done, yeah, Bobby, baby, kept me from the whole world. One day of near Salinas long, I let him slip away. He's looking for that home, and I hope he finds it. But I train all of my tomorrows for one single yesterday, to be holding Bobby's body next to mine. Freedom is just another word for nothing left to lose, nothing. That's all that Bobby left me. But if feeling good was easy down when he sang the blues, hey, feeling good was good enough for me. Good enough for me and my Bobby, yeah. La da da, la da da da, la da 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 da, la da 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 da, Bobby, yeah. La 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 la, la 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 la, la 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 la, Bobby, yeah. La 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 la. Hey, no Bobby, no Bobby McGee, yeah. La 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 la, la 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 la. Hey, no Bobby, no Bobby McGee, yeah. Call him my man, I said I call him my lover, get the best I can, come on, and the Bobby McGee, yeah. Bestia, zu esan hau ez dela saio baten azken txampari heltzeko modu ezin egokiagoa, Mian Bobby McGee, Janis Joplin handiaren kantutzarra. Ba ez. Ez da Janis Joplinena, egia da. Argi emai guzu, Yuri. Zer. Zeratik ez da Janis Joplin, esan ziren, Janis Joplinek intzulako bertsionatu, baina ez da berea, Chris Christophersonena da. Eta Fred Luther Foster, baita. Bai, orain Googleen esaiatzue, soinu teknikaria zein izan zen. Eta zeinek bertsionatu zuen abesti hau? Gerora? Zeinek gehiago? Dolik! Dolik ere? Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Blue smoke climbing up the mountain, blue smoke winding round the bend. Blue smoke is the name of the heartbreak train. Ui, ama! I left no round. Koreografia eta guztia egite. Hey there, cowboy. Blue smoke rolling, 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 rolling down the track. Clickety, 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 clack. Just stay on track and never look back. Choo, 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 woo, woo, woo. Blue smoke is coming through. Oh, I know I'm gonna miss you, but I hope it ain't for long. And I wonder... Bueno. Entzun dezute zurrumurrua? Ze zurrumurru. Esaten dute Dolly Partonek besoak tintaz estalita dituela izkutuan. Ze izan ere azkeneko 40 urtetan ez ditu besoak erakutsi? Ara? Biba. Agian hori da Dollyren arrakastaren sekretua. 5 hamarkada daramatza jende aurrean eta oraindik enigma bat da guretzako. Askok deitzen diote horri Parton paradoxa. Ze bere gorputza, onartu beharra daukagu, bere gorputza beste edozein abeslariren gorputza baino aztertuagoa. Izan da tala ere, inork ezin du esan, tatuajerik duen edo ez. Eta misterioz beteriko pertsonaia da gure Dolly. Clickety, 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 clack. Just stay on track and never look back. Choo, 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 woo, woo, woo. Blue smoke is coming through. Eta orain, dirudi belaunaldi berri bat liuratu duela Dolly Partonen misterio horrek. Netflixek telesail bat egin zuen lehen urtean, Dolly Parton's Heartstrings, eta podcast ospetsu baten protagonista da, Dolly Parton's America. Izan ere, ikerketa baten arabera, soilik 3 gauza dituzte amankomunean demokrata eta errepublikanoek. Eta horietako bat, Dolly Parton da. Dolly Parton da. Agian bihar, Joe Bidenek kargu hartzerakoan Dolly Partonen abesti bat jarri beharko dute. Giroa pixkat baretzeko edo behintzat, ez dakit, istilurik ez egoteko. Transversala ez, zeharkako artista. Transversala. Me Parton. Blue smoke winding round the bend. Blue smoke is the name of the heartbreak train that I am riding in. I left no road, I'm leaving, and I won't be coming back. Blue smoke rolling, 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 rolling down the track. Blue smoke climbing, blue smoke winding, it's rolling, rolling, rolling. Eta Dollyk zer ez du egiten? Asko galdetzen dute hori, Dolly Partonek modernaren txertoa sortzeko $1.000.000 inbertitu zuela jakintzenetik. Orduanik country abesleriari buruzko listeak bata bestearen atzetik etorri zaizkigu. Dolly Partonek 9 urteko mutiko bat salbatu du autoistripu batetik. Eta egia da, hori gertatu zen aurreko urtean. Dolly Partonek bere edertasun eta lurrin produktuen linea propio bat kaleratuko du. Dolly Partonek eguberriko telesail berezi bat estreinatuko du Netflixen. Dolly Partonek abesti bat lurperatuko du denboraren kaptxula batean eta 2045 urtean irikiko dute. Dolly Partonen estatua bat eraiki nahi dute Tennesseeko Kapitolioan. Bueno, geroz eta albiste gehiago. Dolly beti bezain ospetsu. His real name was Jackson Taylor, but I called him Applejack. Now old Applejack was loved by everyone he ever knew. Applejack picked apples, but he picked the banjo too. Play a song for me, Applejack, Applejack. Dollyk beti izan du arrakasta, 1967an Porter Wagonren saioan lehen aldiz agertu zenetik. Country musikari buruzko telebistako saio batzuen Porter Wagonerrek Dolly gonbidatu zuen, bertan Dollyk bere lehenengo abestia abestu zuen, berak konposatu ez duen bakarra. Ze Dollyk bere abesti guztiak konposatzen ditu. Eta beste norbeite konposatutako abesti bat abestu zuen, Dumb Blonde izenekoa, hau da hori tuntuna, ze Dollyk beti egin ditu bere burori buruzko txantxak edo txisteak. Eta hori abestu zuen, eta Porter Wagonerrek santzun, hemen
badago zerbait. Eta gerora, gonbidatu zuen behin eta berriz, eta bere lankide bilakatu zen, bere ekoizlea, eta gero bere senarra. Esan bezala, beti izan da ospetsua Doli, baino bere abestiak dioen bezala, bazirudien, Doliri buruz jendeak pentsatzen zuena hori zela, ile hori tuntun bat zela. Baina azkeneko urteetan, berari buruzko iritzi publikoa aldatu egin da, eta hor dago gaiaren gakoa. Doli ez da aldatu gizarteak bera onartzeko. Gizartea joan da aldatzen, Doliren gaina iristeko. Zergatik du orain Dolik onarpen indize hainautua. Lehen, bera kritikatzeko balio zuten ezaugarri guztiak, ja ez direlako tabu, adibidez, bere estiloa, bere hiperfeminitate hori, bere gorputza, bere ebakuntza estetikoak, industriako gizonei aurre egitea, besteek esaten diotena ez egitea, hori guztia lehen ez zegoen onartuta, edo gaizki ikusia zegoen, eta orain jada ez da tabu, eta gaina txalotzen ditugu horrelako gauzak, baina hau egiten zuen Dolik duela hamarkada asko. Bera bai moderna. 1.000 euro eskaini baino lehenago ez da. Eta Doli, hau aipatu behar dugu, Miley Cyrusen ama pontekoa da. Aipatu dugu. Noiz baita aipatuko genuen. Eta Miley Cyrusek bere azkeneko diskoan, badu Dolly Partonekin egindako elkarlan bat, eta entzuten ari garena da, Dolly WhatsAppeko audio bat, bidali diola Mileyri, kontatzen, bidaske lanpetutan abil, Dolly buteranoa, ze Dollyk bere parkea badauka, bere Disneyland bezalakoa, baino... Lehenago pentsatzen egonez, hori bakarri falta zaio, badauka. Eta esaten dio, Miley, noa eski bidea lanpetutan abil zu bezala, baino guain entzunko dut zure abestia, pasadidate kasete batera. Kasete batera? Opa, Dolly. Eta entzungo dut, eta bialiko dizut gero nere ahotsa, eta bueno, ingo dugu... Imaginatzet Dolly 70ko Mustang bat gidatzen, kaseta kotxean jarrita... volumen guztiekin. Holako zegoen. Rainbow Land. Baina, aipatu dugun bezala, Dolik beti egin du nahi duena. Eta 2020an Miley Cyrusen abestiak kasete baten entzutea hori da nahi dezuna itea. Dolly Parton zehalako. Baina, esan bezala beti denik egin du hori, adibidez, 1973an bere senarra zena, Porter Wagoner komentatu genula, senarra utzi zuen. Ze Porter Wagonerrek ezintzun jasan, Dolly jasotzen ari zen arrakasta eta jasotzen ari zen laudorioak ezin zituen jasan, eta jeloskortzean, eta esaten zuen jo, ni Porter Wagoner naiz, ni naiz famatua, ni nintzen famatua, zu famatu izan baino lehen, eta guain, zu nere emaztea, ni baino famatuagoa zea, eta ni baino diru gehiago irabaziko duzu musikarekin, hori ez da posible. Eta Dolik santzion, ez dana posible da, zuk nahi... Hori esatea, hortxe dago atea. Aio! Living in the rainbow land where you and I go hand in hand, I'd be lying. Eta handik urte batzutara, 1978an, Elvis Presley Doliren I Will Always Love You abestia grabatu nahi zuen. Eta Elvisen managerrak esan zion Doliri, badakizu Elvisek norbaiten abestia kantatzen duenean, abesti horren eskubiden erdia, eta beraz diruaren erdia, Elvisentzat da. Eske, karo, sekulako orea da Elvisek zure abesti bat kantatzea. Eta Dolik esan zuen, nire abestia da. Eta beak kantatu nahi dulako,
oain abesti hortatik irabaztetenen erdia, gizon honi ban behar diot? Bai, Egon nahi hortan. Egon nahi hortan, eta ezezkoa esan zuen, eta eskerrak. Handik urte gutxitara, The Bodyguard pelikula egin zuten, The Bodyguard pelikularen, Bizkarzain, Whitney Houstonek, I Will Always Love You abesten du, eta abesti horrengatik eta film horrengatik sekulako dirutza eman zioten gure Dollyri. Ze jende asko kagian ezaki, baina Whitney Houstonek filman abesten duen abesti zarrori Dolly Partonek idatzitakoa da. Eta Jolene abestia eta I Will Always Love You abestiak arratsalde berean idatzi zituen. Crack. Wow. Beraz, Dolly, jarraitu ezazula beti nahi duzuna egiten. Zorionak, 75 urte... Zorionak, Dolly. Zorionak, Dolly. Eta ospatu zuk dakizun bezala. Bittersweet memories. That's all I am taking with me. Goodbye. Please don't cry. We both know that I'm not what you need. I hope life treats you kind, and I hope that you have all that you ever dreamed of, and I wish you joy and happiness. But above all of this, I wish you love. Eta Dolly Partonen doinuetatik beste hauetara egin beharra daukagu salto. A ver. Oh. Izan ere amodio historia bat kontatu behar dizuegu. Eta saio hasieran esan da bezala, amodio historia horrek ez dirau, naiz eta Goiuri eta Maitena niri kontra egitean Olimpia txapeldun direnek. Oindik, no, Bueno, gainea. Nik uste dela... Oker eta buru gogor. Bueno, atzaikatu genuen bezala, zozketa bat jarri dugu martxan. Naiz kontzertuetara, naiz kontzertu bakoitzera, 2 sarrera bikoitz zozkatzen ditugu, eta sarrera nahi baduzu, idatzi behar diguzu zure izena, ze kontzertura joan nahi duzun, eta zein kontzertutan eman zenuen edo eman zizuten, zuen kontzertu bateko lehen muxua. Noski zuen lehen muxua egianetzen izan kontzertu batean, baina ziur kontzerturen batean muxukatu zarela. Edo zaretela. Eta gu pixka kuskuxero gea eta hoi jakin nahi dugu. Eta non gure sorpresa, gaur esnatu gehala, eta genuela mezu bat. Bueno, mezua ez, eleberri bat. Eleberri bat. WhatsApp ez. Oida, bai, argitaletxe batzutara deitu dugu, a ber, hau nola publikatu aiteken. Trilogia modurare egin ote ziteken. Bai. Bueno, eta ber nola laburtzen dugun guka orain 4 minututan. Vale, da pertsona bat, deskontrolen kontzertura joan nahi duena. Eta bere kontzertuko lehen muxuaren historia de xente luze eta mamitsua da, esan zegoen. Bai, bida.
mutil honek, ez dugu izenik aipatuko, baina bueno, mutil bat da, eta beak 2010 urtean kilometrotan Pasai Antxon neska bat ezagutu zen. Gero, beste hainbat tokitan elkartu ziren, baina bueno, Bueno, ez, hori bigarren aldi izan da. Egia da, lehenengo aldia izan zen. Lehenengo aldia Realaren igoerako partida izan zen. Gau hartan donon Gipuzkoan osasko pasazia. Eta gero kilometrotan berriz. Baino, haindiko... Eta lau hilabete pasazia mutxo era, Holidays in Bardulian, Elgoibarren egiten zen ekitaldi batera arte. Hoi da, eta orduan bera joan behartzen bere lagunekin, eta bazekien neskark joan behartzuela bere kuadriarekin. Eta 4 urte zituzten. Hori da. Eta... Londongo Holidays in the Sunen Gipuzkoako kopia merkea zen. Baina Gipuzkoako rock and roll gogorraren talderik onena jotzen zuten bertan, eta fieston. Hori da, baina, bueno, bien kuadriakoak, ez dakiten ziren oso lagunak edo zer, ze azkenean jaialdian bakoitza joanten... Bai, elkarri oso ondo ez zirela. Bai, bakoitza bere lagunekin, eta ez ziren elkartu. Eta baino gau guztia lagunak gure mutiloni ziria sartzen, eske bidazin dagon, eta zer gertatuko da, edo ez da gertatuko, etorri da. Eta topo egin zutenean, antza lagunek esaten zen aizu, eske zuri gustatzen zaizun Amaia, esango dugu, oso ondo, baina bere lagun Leire, ari zitzaizun horrela begira goxo xamar. Eta, bueno, ikarra dizko eta festa. Beak esaten du mentzela, gu ezkerra hemen ezerrari asmatzen, petxe botia bat, tequila botia bat, boska beltz botia bat, boska zuriaren beste bat. Bai, kontsumetzen zuen, bastante gainea. Eta balantzaka zeharo mozkorrak in your face taldea ikustera. Eta kontzertua amaitu zen. Eta ze pasatzen kontzertua amaitutakoan. Ban ikusi zuela bere herriko neskatxa maitea. Amaia. Ile kiribiltxua zuena, lehoin nabar baten beki berde dizdiratxuak, zikin eta bizi du, ez? Bueno, hori ere... Neze egin zen burua hotz eta bihotza bero mantendu. Eta, Amaia beste mutil batekin zegoen, musuak ematen, hau tristura. Baina, bueno, gure mutil jatorra... Etzen desegin. Ez. Eta bazegin zuen beak beste neska bat hartu. Bainola. Bai, hirugarren bat, A ber, Amaia beste mutil batekin zegoen orduan, pentsatzen etorri zitzaion, Leire, bigarren horik, Leire neziazu kasorik egin, baina biran laguna zaidan egiten. Eta horren honek aurkitu zuen, Maialen. Eta esan zuen, Amaia hori egiten ari balin bada, nien aiz gutxiago izango. Baina zer eta nola egin zion zer? Txal moduan. Bai, jakin ez. Ez. Maialen heldu nuen gerritik eta sekulako xerra busketa eman txal mia sartu eta musukatzen hasi ginen. Baina, bueno, gaua gaztea zen eta historia gehiago gertatu ziren. Eta historian gertatu zen gauza bat izan zela horrela. Amak deitu zuen etxeko telefonotik, oiko ikusten zuen hor gordeta zegoen telefono batera, ze semeak 3 ordu lehenagoia etxean behar zuen eta tzen itzuli. Oida. Eta deitu zuen zein eta Amaiaren telefonora. Aizo, besti zematan batu, Imanolen ama naiz eta alako batean agertu diran kontzertuko jendetzaren artean, Amaia eta bere lagunak, Amaia, Leire eta kompainia, gure mutilanen bila, telefonoarekin zure ama da. Eta horrek pixka bat zapuztu zuen juerga, baina kontatu digu, Amaia eta biok, orain 25 berak eta 24 nik, 10 urte egin ditugu elkarri biurrikeriak egiten. Eta hemen datua aurreko urtera arte, non mutil formala topatu zuen. Bueno. Eta esaten du, Amaiak, Leirek eta Irurok barre egiten jarraitzen dugu anekdotarrekin. Eta esaten du, Amaia eduki dudan utxegite zeinokerrik politxena izan zara. Eta izango zara! Abiadura biziak, ez du atzean uste, zuen itzalandia.
Egon ematen hitz egin marko dugu gure utxegite zein oker politxen. Eta baina gaur saioa amaitzeko ordua iristen ari zaigu bigarren kafeak agur esan berra du, bihar arte behintzat, 123 garren hau amaituta, gauza asko izan ditugu kontatzeko, baina tira, agortu ze, gola denbora. Maitena Salinas datorren aste artera arte. Plazerra, zer sukaldatuko duzu urrengoan? Aha, urrengoan zuritu bat zaizu. Goiori zeizarandia? Gure lagun honi ez dakit zozketa tokatuko zaion, baino Gido Jobenaren goia saria, bai, zuretzako lagun! Eskerrik asko! Eta pagoaz bihar arratsaleko 4:00 aurrera hemen izango gara, badugu Arima Sol gurekin akustiko elkarrezetatuan, ez da oso akustiko izango, tropelean datoz. Baina den ez izugu kontatuko bihar arratsaleko 4:00 naiz irratiaren sintonian, bigarren kafea. Eskerrik asko guztioi, aio. Keep calm and bigarren kafea.